Bueno, bagauz, ez, oraindik falta dira batzuk, itxengo ditugu. Bueno, hasiera emango diogu iraileko udalbatzarrari, bai? Bai. Vale, 80. Vale. Horren bai, ezta? Vale, 84. Puntua, aurrekoiko bilkuretako akta onartzeko proposamena 2025ko uztailaren 24ean. Ez dago ekarpenik, beraz, 85. puntura pasatuko ginateke, kreditu transferentzien bidez egindako aurrekontua aldatzeko hainbat ebazpenen berri ematea. Ez dago ekarpenik, beraz, 86. puntura pasatu. Bai? Irakurri behar duzu. Bai. Aurrera. Eskerrik asko alkate Andrea. 85. puntuak batzordeak proposatuta, kreditu transferentzien erabileraren bidezko aurrekontu aldaketari buruzko zinegotzi eskuardearen ebazpen hauen jakitun geratzea. 3822 2025koa zenbakidun ebazpena 9.007 euroko zenbakotekoarekin, 2025 12 kreditu transferentzia gehitzoko 2026ko aurrekontu parte hartzea dinamizatzea bigarren fasea. Eta bestea, 4.381 2025 zenbakidun ebazpena 1.000 euroko zenbatekoarekin 2025 13 kreditu transferentzia aurrekontu parte hartzearen bigarren fasearen finantzaketari buruzkoa. Norbaitek? Ez? Beraz, 86. puntura pasatuko ginateke. EAJ, PNV eta PSE-ren udaltaldearen baterako mozioa elkarbizitzaren alde eta ertzaintza eta udaltzaingoaren defentsari buruzkoa. Ozio Anderea. Bai, eskerrik asko alkate Anderea eta egun on guztioi. Bueno, irakurketara pasatuko naiz lehenengo. Herritarren arteko elkarbizitza eta segurtasuna dira gizarte demokratiko ororen oinarrizko zutabe. Ertzaintza eta udaltzaingoak, Euskal Polizia kidego guztiak, funtsezko elementu dira herritarren segurtasuna eta legeen betepena bermatzeko. Euskal herrikidek ditugunak aldetik, babesten duten herritik hurbil egiten dute beren lana, mendebaldeko gizarteetako estandar demokratikoak betez. Erakundei dagokie ertzaintzak zein udaltzaingoek gure gizartean egunero egiten duten lana babestea eta balioztea. Hala ere, azken asteotan, Euskal Autonomia Erkidegoko lurraldeetan, udaltzaingoen eta ertzaintzaren kontrako eraso larriak eta seinalamenduak egin dira, soilik beren lana egin dutelako. Polizien bulego eta tokiak erasotzera eta Euskal Polizien lana eragoztera iritsi dira. Halaber, seinalamendu
Halaber, seinalamendu eta mehatxu larriak egin dira hiritarrek aukeratuta gobernu lan egiten duten ordezkari publikoen kontra. Iraganeko garaiak gogora ekartzen dizkiguten jarduera eta jarrerak dira hoiek. Erakunde guztiek eta ordezkari publikoak ekintza hauek guztiak salatu eta gaitzetsi behar dituzte, sekula babestu gabe berriro gerta ez daitezen. Hori dela eta, Getxoko udalak, errespetuan oinarritutako kultura demokratikoa eta elkarbizitzaren printzipioa betez, ondorengoak proposatzen ditu. Lehenengoa, Ertzaintzaren eta udaltzaingoen eta ordezkari publikoen kontrako erasoak, seinalamenduak eta jokaera bortitzak gaitzestea. Bigarrena, Ertzaintzak eta udaltzaingoek hiritargoa babesteko egiten duten ezinbesteko lana aitortzea eta egiten duten lana erabat babestea. Hirugarrena, Ertzaintzaren, udaltzaingoen eta ordezkari publikoen kontrako jokaera bortitzak eta mehatxuak bertan behera eskatzeko deia egitea, errespetuan oinarritutako elkarbizitza bermatzeko. Eta laugarrena, Ertzaintza eta Euskal Gobernuaren adierazgarri eta polizia hurbil eta demokratikoaren eredu dela adieraztea. Bueno, eta orain... Bai. Zeharkakoa dago. Zeharkakoa duzue? Bale. Irakurriko, Bai, irakurritzazu mesedez. azken asteotan Euskal Herriko hainbat tokitan zenbait erakunde eta ordezkari publikoen aurkako hainbat gertaera eta adierazpen izan dira. Adierazpen askatasunaren eta espazio publikoaren errespetuaren muga onargarria gainditu dituztenak. Udal hau ez dator bat jarduteko modu horiekin. Eta uste du modu egokian baztertu behar direla. Axolagabekeria eta gehiegizko jardun interesatua saiestuz. Ildo horretan, udal honek gaitzetsi egiten du, gertakari horien instrumentalizazio politikoa, kritika sozial eta politika osoa kriminalizatzeko bai eta bidezko protesta ere. Logika bat inposatu nahi da, non indar poliziarekiko edo horiek zuzentzen dituztenekiko ezinegon eta zalantza adierazpen oro eraso onartezintzat interpretatzen automatikoki. Eta hori printzipio demokratikoen aurkakoa da. Polizia kidegoaren jarduera kritikatzea, haien funtzionamendu eredua zalantzan jartzea eta abusu gertakariak salatzea ez da bizikidetzaren aurkako erasoa. Bizikidetzaren aurka egiten duena lizentziorako espazio oro iztea da. Erakundeak kritikaren aurrean blindatzea eta erakundeen gaintzespenaren balioa utzaltzea. Gertakari horiek neurrigabeki dimentsionatzen diren bitartean, herritarren bizikalitateari eragiten dioten sakoneko eztabaidak izariagazten dira. Osakidetzaren mendekatzea, etxebizitza larrialdea, zaintza krisia edo desproportzionatutzat jotako polizia interbizioekiko kezka sozial gero eta handiagoa. Arkautiko Akademiako zuzendariak bere taldearekin batera dimisioa eman berri du, barne erresistentziaren talka egin ondoren. Horrek erakusten du sistemak egiturazko berrikuspena behar duela. Horregatik guztiagatik, Getxoko udaleko plenoak honako hau adierazten du. Bat, erakundekiko errespetuaren eta adierazpen askatasunaren bidezko erabilerak muga gainditzen dituen jarduera oro gaitzestea. Bi, kritika politiko eta sozial legitimo eta herritarren protesta kriminalizatzeko izaera horretarako gertaera puntualak erabiltzeko saiakera erabat baztertzea. Berrestea, kritikarako eskubidea baita polizia indarrekiko ere edo zein demokrazia osasungarriaren muinaren partea dela, eta ezin dela murriztu edo deslegitimatu. Lau, Eusko Jaurlaritzari eskatzea polizia eredua sakon berrikusteko hausnarketa eta herri prozesua abiatu dezala, gardentasuna, kontrol demokratikoa, proportzionaltasuna eta zerbitzu publikoa bermatzeko. Eta bost, indar politiko guztiei dei egitea, eztabaida instituzional herritarri eragiten dieten egiturazko arazoetan zentratzea. Hala nola, osasun publikoa, etxebizitza, zainketak, lan eskubideak eta polizia eredua.
No vamos a apoyar la transaccional. Ez dugu onartuko eta beraz jarraian defendatuko dut mozioa. Hain zuzen ere, guk jatorriz aurkeztu duguna defendatuko dut. Mozio bat irakurri dut eta oso argia da. Guk zer planteatzen dugu? Planteatzen duguna ez da, ez konplexua, ez zalantzagarria. Helburua da, bizikidetza demokratikoa defendatzea eta ukatzea mehatxuak eta erasoak bere eginkizuna betetzen dutenen aurka. Horiek izan daitezke ertzaintzako agenteak, udaltzainak edo ordezkari publikoak. Azkenengo asteotan ikusi ditugu oso gertakari larriak. Erasoak ertzaintza etxeei eta saiakerak poliziaren jarduketak saiesteko. Eta hori ezin dugu normalizatu, ez da justifikatu ere, inola ere. Zer eskatzen dugu? Mozio honekin eskatzen duguna zera da. Espero daitekeena erantzukizuna duten erakundeengandik. Gaitzestea erasoak, aitortzea babesten gaituztenen jarduketa eta esatea nahikoa ja jarduketa hauei. Berretsi nahi dut eta azpimarratu nahi dut hemen ez dugula kritika edo protesta baketsuak gaitzesten beharrezkoak baitira demokrazia guztietan. Zer esaten dugu? Esaten duguna hauze da, kritikatzea gauza bat da, baina erasotzea eta mehatxupetan ibiltzea beste gauza bat da. Eta lerro hori ezin da nahastu, mila esker guztioi. Benito jauna. Sí. Bai, eskerrik asko alkate Andrea eta egun on guztioi. Harrigarria da, gobernu taldeko bi alderdiek hauz egitea, zuek ere zaudetelako Eusko Jaurlaritzan. Eta eskumena duzuelako segurtasunean eta poliziaren eremuan eta horregatik, harrigarria da horrelako mozio bat aurkeztea hemen gaur, Getxon. Baina ez dakit zer lortu nahi duzuen. Aldaketa bat lortu nahi duzue egoera batzuen aurrean, edo besterik gabe titular bat nahi duzue eta gatazka utzala lortu nahi duzue hemen. Ez gara inora helduko mozioan, ez dago proposamenik erreformatzeko edo garrantzizkorik. Beraz gure ustez, noski, gaitzesten dugu indarkeria oro. Eta eraso guztiak gaitzesten ditugu zerbitzu publikoen aurka, poliziarena bezalase. Eta hauek bereziki larriak dira, pertsona batzuen aurka egiten direnean baldin eta horiek zerbitzuz kanpo badaude eta besterik gabe erasotzen badituzte ertzaintzak direlako edo polizia direlako. Eta era berean eta ziur gaudelako horretaz erantzukizunak eskatuko ditugu beti ere baldin eta egoera zehatzak ematen badira zerbitzu horretan eta jarduketa horietan kode deontologikoak urratzen badira eta jardunbide egokiak urratzen badira. Hori beti defendatu dugu, beti defendatuko dugu eta horrela ulertzen dugu egin behar dugula denok. Baina hori esateko ez da beharrezkoa moziorik aurkeztea eta gainera zen beharrezkoa moziorik aurkeztea baldin eta osatuko ez bazen. Mozioaren ikuspegia ez da zuzena, baina horrez gain oso arriskutsua da ikuspegia eta pizteko helburua dauka. Oso alarmista da mozio hau. Inola ere ezin dugu esan orokortua denik egoera hau, eta are okerrago. Esaten ari da, hau aldeen arteko gatazka bat dela nolabait. Eta azken finean, zer da, zerbitzu publiko bat da, funtsezkoa da, poliziaren zerbitzua gure gizartean, delitua prebenitzen dutelako, segurtasuna bermatzen dutelako, eta ordena bermatzen dutelako. Baina badaude beste kontu batzuk, desakreditatzen dutenak zerbitzu hau modu larriagoan. Uso edo erabilera korporatibista egiten denean, ertzaintzaren barruan, baita udaltzaingoaren barruan, zer egiten da? Kalte bat eragiten da. Zaila dena konpontzea zerbitzu publiko honi dagokionez, zuek ustez defendatzen duzuena mozio honekin. Eta jarraian adibide batzuk emango ditugu. Zuek emandakoa baino zerrenda luzeagoa emango dugu. Hala, batzuetan ez zaie zuzkidura nahikoa ematen iruzurraren aurka borrokatzeko unitateak bezalako unitatei. Batzuetan, entren con todo, bidezidor batean, zigorrik gabe geratzen denean, Kabakaz bezalako edo Rosa Zarra bezalako erailketak diluitzen direnean, edo ikusten ditugunean ertzaintzak partzeak jarrita,
eskuimuturreko simbologiarekin eta ertzaintzako aginte kuadroetatik ezer egiten ez denean, edo adibidez, saritzen zaizkienean parasindikalak diren taldeak ertzaintzasen lutsa bezalase, gaitzesten ez denean sindikalista bati emandako erasoa, edo manifestante batek begi bat galtzen duenean, edo barne sailburutzak, edo barne sailak komisaldegian emakume bat erasotu duena ordaintzen jarraitzen duenean, naiz eta bideoek erakusten duten hori hala izan dela, eta antidisturbioak bidaltzen dituzuenean ordena politikoko gauzak ebasteko, eta gure udalerrian berrik ikusi dugu hori nagusien etxearekin, baina beste leku askotan ere gertatzen da. Edo beste askotan, adibidez, zuek zilegitasunak kentzen dio zuenean protesta bati, baita genozidioaren aurka ere keskatuta zaudetelako nazioarteko irudiarekin beste zerbaitekin baino gehiago. Eta nik uste dut horrelako jarrerek erakusten dutela zer gertatzen ari den, eta hori guztiek kaltea egiten diote ere bai gure poliziari, eta hori zuentzat hausnarketarako bidea izan beharko litzateke, eta ez mozio batean hausnarketa egin beharko zenukete barne mailan aginte kuadro zuzenekin, eta nahi baduzue lan mai bateratuz maila politikoan. Esan bezala, ertzaintzaren eta udaltzaingoaren lana bere bizikoa da, noski. Hori hala da, eta zergatik zerbitzu publikoa delako, eta hala ulertu behar delako. Ez da kolektibo bat horrelako adierazpen politiko hutsalik behar duena. Eta laburbilduz, mozio gutxiago egin behar dira, eta ekintzak gehiago abiarazi. Lan egin behar dugu errespetuaren eta funtzionamendu onaren alde, poliziaren alde barne, neutraltasuna sustatu behar da, zuzenbide estatuaren oinarri bezala, eta jartuketa polizialak eguneratu behar dira, eta bukatzera no, alkate Andrea. Barkatu. Beti ere kontuan hartu behar ditugu profesionaltasun eta proportzionaltasun irizpideak, baita barne kontrolerako irizpideak ere hori da behar duguna Euskal Polizian, eta horri buruz ez duzu ezer esaten mozioan, beraz ez du ekarpenik egiten mozio honek, eta horregatik hain zuzen ere aurka bozkatuko dugu, mila esker. González jauna. Gracias, señora alcaldesa. Buenos días. Eskerrik asko alkate Andrea eta egun on guztioi. Desde el Grupo Socialista de Getxoko alderdi sozialistatik uste dugu bizikidetza dela gizarte ororen oinarri. Bizikidetza horretan, ertzaintzak eta udaltzaingoak oso funtzio publiko garrantzitsua egiten dute, prebenitzen dute, babesten dute eta laguntzen dituzte herritarrak bere eguneroko bizitzan. Zerbitzu hau oinarrizkoa da eta ematen dute langile publikoek, eta horiek errespetua eta aitorpena merezi dituzte. Hurbileko lan egiten dute, gaitasun handia daukate eta gatazken aurrean erantzuten dute. Eta horren guztiaren helburua da denon askatasunak bermatzea eta horiek gauzatu alizatea beldurrik gabe. Profesionalak dira eta langile publikoak eta tratu duina merezi dute, deskalifikaziorik eta estigmarik gabe. Eta horregatik eraso guztiak gaitzesten ditugu baldin eta errespetuan oinarritutako bizikidetza ukatzen bada. Eta gainera udal bezala gure konpromisoa da bitartekoak eta baliabideak eta hurbiltasuneko polizia eredu batera joatea, koordinatuta udaltzail desberdinekin, eta horrek esan nahi du kudeatu behar dugula jarduketa auzoetan, zerbitzuak hobetu behar ditugula eta elkarrizketarako bideak hobetu behar ditugula auzokideekin, elkarteekin, hezkuntza komunitateekin eta elkarteekin eta gizartearekin oro har. Eta bitartekaritza izan behar da beti herritarren segurtasunaren oinarri. Laburbilduz defendatzen dugu hurbileko segurtasuna errespetuan eta eraginkortasunean oinarrituta. Eskubideak bizikidetza errespetatzen dituena eta babesten gaituztenen lana errespetatzen duena, eta azkenik eta erantzutearen Elkarrekin Podemosek esandakoari, guk ez dugu inoiz zalantzan jartzen zein den mozioen erabilgarritasuna. Ulertzen dugu, askatasuna daukagula, guri iruditzen zaizkigu mozioak aurkezteko. Esaten duzu, ez dugula ekarpenik egiten eta ez dut uste zentzurik duenik esanakoak. Eskerrik asko. González jauna, Rodríguez jauna. Egoera onartezinak ikusi dugula uda hontan argi dago. Eta egoera horien erabilera onartezinak ere ikusi ditugu. Eta erabilera horretarako gezurrak ere erabiliak izan direla ikusi ditugu. Esan egin da, pleno honetan mozionek bilatzen duela ertzaintza eta udaltzaingoaren babesa, eta guk hori ukatu egiten dugu. Pleno honetan bilatzen duena da gatazka politiko bat isladatzea, eta ertzaintza eta udaltzaingoari erabat okerra dena da ertzaintza eta udaltzaingoaren egoeraren erabila politikoa interes partidista batzuen menpe. Horrek bai egiten diela kaltea
ertzantza eta udaltzaingoari. Ze kritikek ez dute kolokan jartzen. Polizia munduan askotan oso txarto ulertzen da korporatibismoa. Korporatibismo itxuak, eta hemen Podemosek esan duen bezala da ertzantzak, kolokan jartzen duena. Eta hori da zuek mozionen bitartez egiten duzuen, eta hori da zuek etengabe egiten duzuela. Porque el debate no es si necesitamos ertzantza o policía, sin duda. Eztabaida ez da ertzantza edo udaltzaingoa behar ditugun. Beste indar polizio batzuk ez dute lekuri gure lurraldean, baina galdera ez da hori, baizik eta zer nolako polizia nahi dugun eta nola nahi dugun polizia. Galdera hauxe da. Inigo Kabaka hiltzen duen eta gaizki ulertutako korporatibismoaren iluntasunean erantzukizunak lausatzen dituen ertzantza nahi dugu? Ano eta inguruan kontrolik gabe kargatzen duen ertzantza nahi dugu? Benen eskubideen alde borrokatzen diren langileak jipoitzen dituen ertzantza nahi dugu? Lurrean arilka eginda daudenean jipoitzen dituena nahi dugu? Zer ertzantza nahi dugu? Silviarekin gertatu zen bezala atxilotuak komisarian ukabilkada jipoitzen dituena? Zer polizia nahi dugu? Kalean pertsonak identifikatzeko joera rasistak erabiltzen dituena? Indarkeriaren erabilera legitimoa izateagatik bere jarduera gidatu behar duen erantzukizun demokratikoaz jabetzen ez den polizia prepotentea nahi dugu? Herritarren hizkuntza eskubideak errespetatzen ez dituen polizia hori nahi dugu? Hori ez dela nahi dugun polizia. No es esa la policía. Ez da hori nahi dugun polizia. Pero la policía... Hurbileko polizia nahi dugu, baina ez da eraikitzen hitzekin esan ez hurbilekoa denik. Hurbileko polizia egitateekin eraikitzen da. Horregatik, hausnarketa bat eskatzen dugu eredu demokratikoaren inguruan. Eta horregatik gaudek eskatuta ertzaintzaren egoerarekin. Eta gatazka partidistetik harago, EAJak txaletasuna dauka hori egiteko, baina bagaude ziur, kezkatuta daudela ertzaintzako egoerarekin. Sindikatu asko daude ertzaintzan, eskuin muturrekoak direnak, eta horiek ez dute bat ere laguntzen ertzaintzaren ereduan. Trufatuta dagoelako eta udaltzaingoaren parte handia, arrazista den sesgoa dago batez ere, eta horren inguruan hitz egin behar da. Eta horren inguruan hausnartu behar da, alderdi politikoen artean eta gizartearekin batera, eta patxadas. Eta beti ere urrunduz, mozio honekin lortu nahi den erabilera alderdikoi horretatik. Nahi duena esan dezake bakoitzak, baina kritika ez da gaitzetsi behar. Eta kritikatzen dira egoera eta ingurubarra desberdina. Jakin nahiko genuke zergatik dimititu duten Arkauteko zuzendaritzako kideek batez ere kontuan hartuta urtebete baino ez zeramatela postu horretan. Garrantzitua da jakitea zer gertatzen den. Hala, egon dira hautagai batzuk salatzen ari direnak sesgo ideologikoak zentzu zehatz batean Arkauteren barruan, eta jakitea zer gertatzen ari den garrantzitsua da. Jakitea zergatik oraindik ez dakigu Inigo Kabakaz nork hil zuen garrantzitsua da. Hori guztia jakitea garrantzitsua da. Eta ultraderechistak diren erabilera kontrolatzea garrantzitsua da. Badaude simbolo batzuk debekatuta daudenak uniformeetan, adibidez, Espainiaren bandera eramatea pistolaren kulatan, eta zergatik hori gertatzen ari den garrantzitsua da jakitea, eta patxadas hitz egin behar dugu. Ez du inola ere laguntzen ertzaintza korporatibismo itxuak. Eta helburua ez da ertzaintzari laguntzea baizik, eta gizartearen parte bati eraso egitea, eta benda bat jartzea poliziaren arazoen aurrean. Eta badago modu bakarra arazoak ebasteko, modu bakarra dago horretarako. Lehenbiziko urratsa beti da aitortzea. Aitortzea arazo bat dagoela. Eta hortik aurrera, saiatu behar gara diagnostiko bat egiten, ariketa konpartituena izango dena, eta konponbide partekatu abiatu behar ditugu. Ukatzea, ertzaintzan arazo bat dagoela, eta hau planteatzea gezurretan oinarrituta, uda honetako gezurretan oinarrituta, eta esatea EH Bilduk egin dituela margo horiek, pertsona batek, zailtasunak omen zituen bere gaitasun kognitiboan, eta horrek esan nahi du erabilera partidista egiten ari dela, eta esan dugun bezala, horrek ez dio inori laguntzen. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Andrea jauna. Gracias, señora alcaldesa. Buenos días a todos. Eskerrik asko alkate andrea eta egun on guztioi, ongi etorri mundu errealera gobernu taldearekin. Argi dago mozioa zuzendu zaiola EH Bilduri edo bere aurka, eta ematen du EH Bildu saiatzen ari dela bere politika eta bere dinamika aldatzen, eta gobernu taldea aldatzen ari dela bere dinamika. Zuek zuritu nahi izan duzue bai hemen bai beste erakunde batzuetan EH Bildu, zuritu nahi izan duzue EH Bildu etengabe, eta pentsatu duzue demokratikoa izan dela EH Bildu, eta funtzionatzen zuela legeriaren arabera, eta horrelako gaiekin kareta galtzen duzu, eta zuek zer egin nahi duzue, hori, kareta kendu nahi diozue EH Bilduri.
eta berriro ere eraman nahi duzue bere lekura, dagokien lekura, iragana iluna da EH Bilduren kasuan, eta orain aldia ere bai, ongi etorri mundura, baina uste dut hause bakarrik izango dela hauteskunden aurreko garaian gaudelako. Guk alde bozkatuko dugu, nola ez, ordena publikoko indarrak babesten ditugu, eta ados gaude EAJak esandako guztiarekin eta PSEek esandako guztiarekin gure ertzaintzari eta udaltzaingoari dagokionez, baina edatzen diogu hori guztia Polizia Nazionalari eta Guardia Zibilari, ez dakit zergatik utzi dituzuen kanpo indar politiko horiek. Ez digute eskatu sinatzeko, baina guk eskatuko genukeen ala ere Polizia Nazionala eta Guardia Zibila gehitzeko. Ematen duzuek soilik jarduten duzuela erasotzen dituztenean zuen poliziak, baina zeintzuk dira zuen poliziak, ertzaintza eta udaltzaingoa bakarrik, Guardia Zibila eta Polizia Nazionala ere lanean ari dira eta segurtasuna bermatzen dut hemen. Mendietan erreskate bat dagoenean, itsasoetan erreskateak daudenean, mugetan, emakumen trafikoaren aurka, eraso sexualen aurka, narkotrafikoaren aurka, eta esplosiboak desaktibatzeko, eta Polizia Nazionalak eta Guardia Zibilak horren aurka egiten dute. Eta maiz, Algortako Guardia Zibilaren kuartelaren aurkako erasoak gertatzen dira, eta beren gurunean jasotzen dituzte erasoak. Kuarteletxea delako, gaur, harritzen zarete, eta ikaratzen zarete udan gertatutakoagatik. Hori guztia gertatu da alderdi politikoen etxeen aurka, zinegotzien etxeak erasotu dira, ordezkari publikoi eraso egin diete, eta irainak eta mehatxuak egin dizkiete ertzaintzari udaltzainei eta estatuko indar polizial desberdinei. Baina EH Bilduk arrazoia eman beharrean eta gaitzetsi beharrean, inoiz ez dute gaitzesten, hori egin beharrean, emendakin bat aurkeztu dute, eta zilegitasuna ematen diote indarkeriari. Ez dituzte gaitzesten erasoak. Eta esaten dute kritikarako eskubidea dagoela, baina hori faltsua da, esaten dute eskubidea dagoela ertzaintzaren lana kritikatzeko noski, baina ezin da onartu iraintzea, mehatxatzea eta jipoitzea besteak beste, eta nola heldu gara ona, argi dago, udaltzaingoa edo ertzaintza entzuten badituzu argi dago bere baliabideak mugatuta daudela, hala autoak oso eskasak dira, efektiboak eskasak dira, mugatuta daude, jaietan babesteko dituzten baliabideak eskasak dira, orar ez dute baliabide nahikorik, eta bestalde, gobernatzen duzuenok, baimentzen duzuenean espazioak egotea impunitaterako, adibidez Algortako jaietan, gogoratu, udaltzaingoak ez zuela atxilotu pertsona bat, gazten kolektibo batek saiestu zuelako hori gertatzea, ertzaintza eta udaltzaingoa zeuden, eta gazte batzuek saiestu zieten hori egitea impunitate espazioak baimentzen dituzue jaietan, ekitaldietan eta gune batzuetan, zeinetan gazten talde batek esaten duen ezin dela hori egin, ematen du polizia direla, jai espazio horretan, eta esaten dute ezin zaiola ertzaintzari deitu eta puntu batean babestuko dituztela, baina nortzuk dira haiek atxiloketa bat saiesteko eta erabakitzeko eraso sexuala gertatzen den edo ez. Saiesten dugunean ertzaintzak edo udaltzaingoak edo poliziek bere lan egitea, hori saiesten dugunean zilegitasuna ematen zaio jarduketari, hori saiestu behar delako, eta hori gertatzen denean eta usten diezuenean gazte horiei jarrera hori edukitzen eta baztertzen duzuenean ertzaintza balioa ematen diozue horri eta gazte horiei aukera ematen diezue justizia berezkutik hartzeko eta egiten dutena egiteko. Gertatu den bezala herriko jai askotan, besterik gabe, esan bezala alde bozkatuko dugun, nola ez, alde gaude ertzaintzaren, udaltzaingoaren, Guardia Zibilaren eta Polizia Nazionalaren alde gaude, eta horregatik alde bozkatuko dugu, mila esker. Eskerrik asko, beste norbaitek, Ocio Anderea. Eskerrik asko, alkate Anderea. Bueno, pues, vistas las Ikusita hemen esan den guztia, ikusi dugu hau batez ezingo dugula onartu mozio hau, eta hala eta guztiz ere, eskatzen genuena begibistakoa zen, minimo bat, gutxiengo bat, edo nor parteka dezakena. Oso simplea zen, eta oso ulerterraza denek esatea ozen ez dagoela justifikaziorik poliziei eraso egiteko eta ordezkari publikoei mehatxu egiteko. Ukatzea edo gutxiestea egitate hauek zer da indarkeria ikusaraztea. Ikusaraztea ertzaintzek eta udaltzainek pairatzen duten indarkeria eta esatea demokraziaren defentsa dela sesgo ideologiko bat dena besterik gabe baliagarria da mespresatzeko Euskal Polizia gainera kritika nahastea
gorroto delituarekin ez da egokia atea irekitzen diolako justifikazioari, indarkeriaren justifikazioari, gure udaltzainen eta ertzainen aurka proposamen bat izango balitz bezala bakarrik. Eta aldi berean, esatea bigarren mailako erasoak izan direla bakarrik eta desbideratzea eztabaida beste gai batzuetara estrategia bat da, distraitzeko, larritasuna kentzeko gertatutakoari eta zilegitasuna kentzeko azken finean Euskal Poliziari alderdikoiak diren interesekin. Bizikidetza errespetuz eraikitzen da eta herritarren segurtasuna ezin da ukatu eta ezin da zalantzan jarri eta are gutxiago saihestu babestu behar gaituztenen lana. Ezin dugu baimendu indarkeria eta beldurra baldintzatzen gaituzten edo gintuzten elementuak zirenean. Hori ezin da gertatu ez oraingo Getxon, ez etorkizuneko Euskadin. EAJ beti egon da eta egongo da zuzenbide estatuaren defentsan eta ertzaintza udaltzaingoa eta gure erakunde ordezkariak funtsezko eragileak dira bermatzeko zuzenbide estatu hori hain zuzen ere. Eta horrekin bizikidetza demokratikoa, mila esker. Eskerrik asko, beste norbaitek, Benito jauna. Bai, eskerrik asko berriro ere alkate anderea. Argitzearren besterik gabe honako hau. Ez zait gaizki iruditzen, osoko bilkurako alderdi guztiok aurkeztea mozioak eskubidea duzue horretarako eta ongi etorria da eztabaida, noski. Baina edukiari dagokionez, ez du ekarpenik egiten, ez du ezer gehitzen, ez delako zentratzen konponbide zehatz batean edo proposamen zehatz batean. Ez dugu ikusten neurririk edo proposamenik esan bezala. Beraz, zer proposatzen da edo zer lortu nahi da mozioarekin? Getxon ez ezik, beste leku askotan ere aurkeztu dira behintzat Bizkaian. Polemizatu nahi baduzue gai honekin, gazte taldeekin, edo banakako jarduketekin, aurrera. Hori gertatu delako pintadak egin dituzte, eta ez gaude ados, noski, eta gaitzesten ditugu hori guztiak. Baina nola nahi ere, ez dira ekintza antolatuak, eta jaiegunetan gertatu dira maiz. Horregatik uste dugu ez dela komeni polemizatzea, zergatik. Egitate horiek jada gaitzetsi direlako gertatu diren herrietan. Gainera, hau batez gaitzetsi dira gainera. Delitua dira ekintza horiek edo administrazio arau hausteak eta horregatik instruitu daitezke. Zenbait adibide eman ditut bai nik bai Bilduko ordezkariak eta begibistakoa da arazoa handiagoa dela, harago doala. Arazoa ez da erakunde babesaren falta, babes hori ematen zaiolako ertzaintzari. Erakundeetatik arazoa larriagoa da, eragiten dio arazoak polizianen barne egiturari, eta hain zuzen ere horretan zentratu beharko ginateke eta horri buruz eztabaidatu. Ez dakit udal mailan egin behar den, alderdietan egin behar den Euskadi mailan, Eusko Legebiltzarrean, ez dakit, dana delakoa. Baina arazoa ez da gaitzetsi ez direnik horrelako jarduketak. Hori gertatu da. Baina orain falta da adostasuna aho batekoa izatea, eta ez hori kanpoan baizik eta poliziaren kidegoen baitan ere bai. Eskerrik asko, beste norbaitek? Rodríguez jauna. Sí, decía la portavoz del... Bai, EAJ-ko bozeramaileak esan du mozioaren helburua begibistakoa zela. Oso begibistakoa da, hainbeste alderdi popularrak ere babestu duen. Naiz eta ulermen harik eta gogorra egin duten peperi, gauza bakarra esango diot eta gogorra da, esatea gure iragana iluna den kontuan hartuta alderdi popularra frankismo ranzioan oinarrituta dagoela. Biktimasko daude. Hacer la correspondiente reconocimiento. Oraindik ere frankismoak hildako Pasado oscuro del PP. Peperen iragana oso iluna da eta bere zilagitasuna ez da bat ere argia bidertzeetan dauden gorpua kontuan hartuta batez ere. Eta EAJak esandakoari dagokionez, La crítica y la condena y la palabra que a ustedes les parezca bien. Kondena hitza nahi duzue,
Bale, gaitzetsi nahi dituzue pintadak, ertzaintzaren aurkako jarduketak eta zeharkakoaren lehenbiziko paragrafoan hori aipatzen da, baina gustatzen zaizue asmatzea errealitatea helburu politiko bat lortzeko eta gauza bera esango dut berriro ere. Mozio honek ez du helburu ertzaintza eta udaltzaingoa babesteko, horretarako egin behar dena delako egia bilatzea eta jakitea zer gertatzen den kidegoen barruan eta benda bat jartzeak ez du laguntzen egia ezagutzen. Eta mozio honek helburu bakarra du. Alderdikoia da helburu hori, EAJ azkenaldian oso urduri dago. Eta batzuetan PSOE galduta dago mundutik eta atxikitzen da, baina horri erantzuten dio besterik gabe. Mozio honek esaten duena ez da helburu nagusia. Hala, Alderdi Popularreko bozeramaileak esan duen bezala, EH Bildu erasotzea da helburu nagusia eta hori denok dakigu. Eta udaltzaingoa eta ertzaintza erabiltzea helburu zikin horretarako ez da batera egokia eta horrek ez dio laguntzen ez ertzaintzari, ez udaltzaingoari. Noski, oso kezkatuta gaude ertzaintzaren ereduagatik, baina osoko bilkura honetara eta ez beste batzuetara ekarri dira mozioak argitzeko zer gertatu den Silviarekin eta EAJak eta PSEek zer egin dute abstenitu dira, kezkatuta daude polizia demokratikoa lortzearekin, eta puñetazoak ikusi ditugu bideo batean, eta hori gaitzetsi behar ziren, baina orduan hori egin behar zenean, kezkatuta egon dira beste gauza batzuekin. Beraz, ez eman ikesbiderik horren inguruan, mozioaren interes alderdikoia da, zikina da, eta gainera, interes horrek ez du inola ere errasten, ertzaintzak eta udaltzaingoak erantzutea irizpide demokratikoei eta hurbiltasunari. Izan ere, horretatik guztiatik urruntzen dute. Eskerrik asko, beste norbaitek, Andrea jauna. Pues volvemos a lo mismo de los... Betikora itzultzen gara, ez? Alderdi ilunera. Kondena argiak dira. Kondenatzen da edo ez da kondenatzen? Mozioak dinoen bezala, seinalamenduak eta atakeak poliziari kondenatzea, polizia egiten duen lana kontutan hartzea, eta amaiera eskatzea poliziaren kontrako jarduketaren kontra, nik uste dut hau demokraziaren lehengo kapituloa da, eta gure alderditik, aspalditik alde egin dugu, gut beti kondena honen alde egin dugu, beraz, kondenatzen da edo ez da kondenatzen. Hortar, kritikak, eskusaz, poliziaren kudeaketaren inguruan edo haien jarduketaren inguruan, baita zuzendaritzan inguruan topatzea, ordaintzen ez duenaren eskusa dira. Podemosek ere egin du eta harritzen nau, ez babestea gure poliziak. Eta hau eskusa txarrak dira, kondenatzen delako edo ez da delako kondenatzen, eta testua argia da. Babestea gure polizia eta udaltzaingoa. Eta hemen, faltako litzateke Polizia Nazionala edo eta Guardia Zibila, harritzen nau talde polizia hauek ez gehitze, baina, haie jakin dute zerraitik. Beraz, bozketara pasatuko gara, mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Kontrakoak, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu. Eta honez beste, 97. puntura pasatuko gara, Popular Udal taldearen mozioa, zerbitzu kartei buruzkoa. Zorrilla Lekerika jauna, zeurea hitza. Muchas gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate jauna. Zerbitzu kartak dokumentu idatziak dira. Bertan, udal zerbitzu jakin batzuen ezaugarri nagusiei buruzko informazioa jasotzen da. Erabiltzaileen eskubideak eta betebeharrak adierazten dira, eta horiek ematean hartzen diren kalitate konpromisoak ere. Zerbitzu kartek adierazle objektiboak esartzen dituzte, sexu, adina edo bestelakoak kontutan izanek. Eta horren arabera, udal zerbitzuen errendimendua eta herritarrek zerbitzuk ematematik duten gogobetetzea ebaluatzen da, eta gardentasunaren atariaren bidez argitaratzen dira. Euskadiko toki erakundei buruzko ekainaren 7/2/2016 legeak ezartzen du 20.000 bezaletik gorako udalerrietan nahitaezkoa izango dela zerbitzu karta horiek onestea. Hala ere, Getxoko udalak ez du lehen aipatutako legea betetzen.
udal agiritegian eta gizarte zerbitzuetan soilik baitaude zerbitzu kartak, eta bi kasu horietako bertan ere ez delako ageri. Eta horregaitik, Popular taldeak honako erabaki proposamen hau aurkezten du. Lehengoa, Getxoko udalak askotariko udalarloetan zerbitzu kartak onestea eta argitaratzea, eta bigarrena, mozio honen berri ematea udal komunikabideetan. Las cartas de servicios son documentos escritos que constituyen el instrumento a través del cual las administraciones públicas y también las entidades privadas informan a la ciudadanía sobre los servicios que tienen encomendados, los compromisos de calidad en su prestación, así como los derechos de los ciudadanos y usuarios en relación con estos servicios. Las cartas de servicios son una herramienta para la mejora continua de los servicios, donde el órgano responsable de la gestión de las mismas es el encargado de realizar el seguimiento de los indicadores. En el caso de que no se cumpliesen los indicadores propuestos, se llevarían a cabo las medidas correctoras necesarias. Se establecen indicadores objetivos que permiten evaluar el rendimiento de los servicios municipales y la satisfacción de la ciudadanía por la prestación de los mismos. Las cartas de servicios vienen reguladas a través de diversas leyes, reales decretos y resoluciones. A su vez, a nivel municipal, tanto la Federación Española de Municipios y Provincias como EUDEL han elaborado guías para su elaboración. La Ley 2/2016 de 7 de abril de Instituciones Locales de Euskadi establece que en los municipios con población superior a 20.000 habitantes será obligatoria la aprobación de cartas de servicios de las diferentes áreas en las que se divide la gestión del ayuntamiento. Y se puede comprobar cómo esto no está sucediendo en el Ayuntamiento de Getxo. Y aquí sí decimos que hay un error en el texto original. Porque si vemos en la página web del Ayuntamiento, en transparencia, grado de compromiso para con la ciudadanía, únicamente aparecen cartas de servicios municipales en servicios sociales y en archivo municipal. Pero se da la circunstancia que en archivo municipal, aunque nos consta que todos los años se aprueba en Junta de Gobierno la carta de servicios, esta no aparece publicada en el enlace de transparencia anteriormente citado. Y en servicios sociales la información es incompleta, ya que no hay mención al grado de cumplimiento de los compromisos. Ez dagoelako Estas dos son todas las áreas bi hauek dira donde el Ayuntamiento ha publicado información. udalak argitu izan dituen atarian. Eta honek zer esan nahi du, bi kontu. Bueno, bat ez da positiboa udalarentzat. Edota eremu bakoitzan ez dira zerbitzu kartak garatu, edota garatu arren ez dira argitaratu. Udalaren kudeaketan fijatzen bagara agian ez dutelako nahi argitaratu herritarren gogo betetzea. Zerbitzu kartetan jasotako konpromisoei buruz, adibidez, zuhaitzak ongi mantentzarena, ez dena betetzen, edota jardinen lana betetzea, ez dena betetzen, edota arranpame mekanikoen konponketa betetzea 24 orduren buruan, ez dena betetzen, edota erabiltzaileen gogo betetzea kirol instalazioi dagokionez, adibidez, Faduran, edota Andrabari, geroz eta kexa gehiago daudelako. Hauek dira hartu ditugun akordio batzuk udalean, adibidez, eta horregaitik Alderdi Popularretik zer eskatzen diogu udalari bere desidiari amaiera emoteko eta bete dezala legea eta argitara ditzala zerbitzu kartak eremu ezberdinetan. Eskerrik asko. Benito jauna. Sí, gracias, señora. Bai, eskerrik asko, alkate anderea, bai, Alderdi Popularrak bere mozioak dioen bezala zerbitzu kartak erregulatuta daude, tokiko instituzioen legean, eta potestatiboak dira udal txikietarako eta beharrezkoak 20.000-tik gorako udalerrietan. Bertan jaso behar da, zerbitzu ezaugarri nagusien karakteristikak, bete beharrak, erabiltzaileenak eta kalitate konpromisoak edota indikadoreak horrela ebaluatu ahal izatzeko zerbitzu hauen garapena. Baina hau ez da soilik instituzio publikoek bete behar duten zerbait, hemen Euskadin estatu mailan ere jasotzen da. Badaude beste hainbat udal, estatuan badutenak, adibidez lehena Barcelona izan zen. Administrazio orokorrak, estatukoak ere baditu zerbitzu kartak, bere zerbitzuentzat. Beraz, gure ikuspuntuaren arabera,
hauek izatea, zerbitzu kartak, noski izan beharreko zerbait da, beharrezkoa dela ere, legeagatik, Getxoko udalarentzat, beraz, babestuko dugu proposamena. Hala ere, honelako erramintak, erabilgarriak dira, noski, baina eman nahi diogunaren balioa dute, hau da, zerbitzu kartak egin genitzake, bai, edota udal eremu ezberdinek gara ditzakete, baina gero ez badira publikatzen, ez badira eguneratzen, ez badira erabiltzen ebaluatzeko zerbitzuak, ematen ari garen zerbitzuak, tira, orduan, papel polit batzuk izango ditugu, artxibatzeko soilik eta askorik ez. Ez da kritika bat, proposamenarentzat, guztiz kontrakoa, baizik eta ardura zabaldu nahi dugu, ez? Udal eta udal taldeari dagokionez. Begi bistakoa da, kontrola egiten delako beste kontu batzuetan, adibidez kontratazioa, udal kontratazioa, eta beraz zalantzak ditugu. Ez dakigu erabilera ideal hau egin daitekeena, edo ez, zerbitzu karta hauen inguruan, hau da, egiten baditugu, baina gero ez badiegu jaramon egiten, adibidez kontratu municipalekin gertatzen den bezala, orduan tira, ez da oso lagungarria. Alde bozkatuko dugu, esan bezala, bete behar hau, bete dadin zerbitzu kartena, baina gure ustez mentalitate aldaketa bat eman behar da udal kudeaketan. Horrela, kontrol erabilera eta ebaluazio erabilera izan dezaten. Udal langile plantilla hobetuz eta gure zerbitzuak ere hobetuz, beharrezkoak direnak. Eskerrik asko. Dirago Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea, egun guztioi. Como bien señala la moción presentada... Alderdi Popularrak aurkeztutako mozioak esan bezala, zerbitzu kartak martxan jartzea, udal 20.000-tik gorako udaletan, bete behar bat da, Lilek argetzen duen bezala, gardentasun eta kalitate erraminta bezala. Baina egia da, soilik hiriburu handiak izan direla eredu bat osatzeko gai, zerbitzu karta hauek benetan martxan jartzeko, eta udal hauek ere ezin izan dituzte publikatu haiek eskaintze dituzten zerbitzu guztientzat. Gertxon, bai, izen horrenpean jasotzen dira adibidez errekaudazio zerbitzu karta, edota zerbitzu sozialena, bai, noski hobetu behar direnak. Egia da ere, informazio asko dagoela, zerbitzu ezberdinen inguruan, adibidez eskubide eta bete beharrena, erabiltzaileena, edota kalitate konpromisoena, guk udal bezala hartzen ditugunak. Hauek argitaratuta bai daude gure eremu ezberdinen ataletan. Hau da zerbitzu karta baten edukia, Lilek eskatzen duena eta mozioak ere eskatzen duena. Baina, hala ere, erreza izan ez arren, udalak eta dagokion udal eremuak, pilak jarri behar ditu eremu edo arlo hontan. Eta zerbitzu kartani forma eman behar dio eta usatu. Konfiatza dugu kalitate eta gardentasunaren arean, horrela sistematiza desan lan hau, eta harin izan dezagun getxon gardentasun eta kudeaketa eredu onbat zerbitzu kartekin babestua. Horregatik, guztiagatik, abstentzio positio bat aurkeztuko dugu mozio honi. Beste norbaitek, Bidesola jauna. Bai, egunon, mozioa irakurri ostean, galdera bat etortzen zait burura, ea zer daukagun hemen mai gainean. Alde batik daukagu Alderdi Popularra esanez, era batean esan da, ez dagoela ezer, eta, hori ez da guztiz egia, gainera legea irakurrita, zerbitzu kartari buruz hitz egiten du, baina baliokidea den zehozer ere esaten du baliogarria dela. Baina, bestetik ere daukagu gobernu taldea, eta uste dugu hor dagoela arazo nagusia egiten dena, gehiegitan ez dela guztiz ondo egiten edo txarto egiten dela. Eta tamalez, gardentasunari buruzko hitz politak ez direla beti praktikan islatzen. Eta gure ustez benetako eztabaida ez da informazio egotea edo ez egotea bakarrik, badela hausnartzekoa ere.
baina uste dugu arazoa dela informazioa edo dagoen informazioa ez dela nahikoa eta ez dela sistematikoa eta ez dela ulerterraza eta askotan gehiegitan oso maiz ez dagoela eguneratuta. Herritarrak ez dira mezu orokorrekin bakarrik konformatzen. Informazioa argia, zuzena eta erabilgarria behar dute, hori denok defendatzen dugu. Eta beraien eskubideak eta aukera jakin eta udal zerbitzua behar bezala erabili ahal izateko hori guztia behar dute argi eta garbi. Eta gobernu taldeak hausnartu beharko luke gardentasuna ez dela propaganda egiteko hitz huts bat, baizik eta udalke kudeaketaren oinarritako bat. Eta oinarri horretan ari dira gure ustez, eta argi dago, oinarri horretan ari direla huts egiten. Herritarrei begirunea zor zaie eta horrek esan nahi du udal zerbitzuetan berri modu bat argita egituratuan, udal zerbitzuak modu egituratu batuan eman behar direla. Azken batean, udal baten bete beharra, ez da bakarrik zerbitzua ematea, baizik eta zerbitzu horien gaineko informazioa egokia eskaintzea, egokia eta argia eskaintzea. Eta hori gaur egun ez da gertatzen. Hori hemen mozioa horregatik etorria, hori gaur egun horrela ez delako. Gobernu taldea badu zer ikasi eta zer hobetu egoera honetan, eta hori da benetan esegitu behar zaiona, edo esegitu behar duguna. Kudeaketa serioa, gardena, eta herritarren beharri erantzuteko gai izango dena. Beraz, azaldutako guzti honen ostean, gure mozioaren aurrean bozka abstentzioa izango da. Eskerrik asko. Kanpio Anderea. Eskerrik asko, Alkate Anderea. Egun ondan hori. Bueno, compartimos, como no, el objetivo de la moción, ya que las cartas de... Bai, bat gatoz mozioaren helburuarekin zerbitzuen kartak funtsezko tresna baitira gardentasunerako, kalitaterako eta herritarren konfidantzarako. Legeak argi eta garbi jasotzen du 20.000-tik gorako biztanleetan, udalerrietan, onartu egin behar dugu eta publizitatea eman egoitza elektronikoan edota udal webgunearen bidez. Baina kontekstu bat partekatuko dut, edota zergaitik gauden hemen, edota zer egingo dugun demagogiarik gabe. Ze asaltzen direnean dena ulertzen da, hau da zergaitik gauden puntu honetan. Eta eraldaketa digitala ez da bakarrik teknologia jartzea. Zer esan nahi du honek praktikan? Prozesuak simplifikatzen eta ordenatzen ari garela, urratz erredundanteak kentzeko, irizpideak bateratzeko eta fokua herritarren esperientzian jartzeko. Horren ondoren eta ez arinago horren ondoren, zerbitzuen katalogo bat eraikitzen da. Eta adierazleak jarri aldoguz, ala nola erantzun denborak, edo zerbitzu mailak, irisgarritasunak, lileak eskatzen dauen moduen, ala da kokionean. Queremos que cada compromiso sea medible, comparable. Konpromiso bakoitza neurgarria, konparagarria eta hobetzeko modukoa izatea nahi dugu, ze bestelan gaizki neurtzen badugu, okerrago kudeatzen dugu, eta zerbitzuen kartak izango dira, lan horien irteeran atuala, hau da, ez PDF huts bat ezkegita dagoena, hau da, kalitate dokumentu bat izango da, eremu bakoitzak errebisa dezakeena. Gutxieneko egitura, adierazle tipoak, berrikuspen zikloa eta jarraipen eskema bat jarri bikoguz. Y por supuesto se publicarán donde corresponda. Eta jakina dagokion lekuan argitaratuko dira udalaren webgunean, egoitza elektronean, euskaraz eta gaztelaniaz eta hizkuntza irisgarri batekin argia. Gure herritarrek ulertu behar dituztelako oso ondo bialtzen dugun informazioa ikusteko zein diren ezaugarriak eta nola betetzen du. Abstentzioa izan bideu, erantzukizunagaitik. Ezin da eskatu gauza bat, ezin da nahi momentu honetan, beraz erantzunkizunagatik, abstentzio positibo baten, helduko gara, heldu behar garen lekura. No porque discrepemos, como decía, que compartimos. Ez funtsarekin bat ez gatozelako, baizik eta uste dukulako erantzulea dela eraldaketa hori amaitzea eta ondoren bermeekin lan egitea. Dagoeneko simplifikatuta dauden eta neur daiteken prozesuekin ez dugu webgunea promesaz bete nahi, konpromisoak bete nahi ditugu. Eta ondo iritziko diez, argiak, erabilgarrizek, ebalugarrizek, eta administrazio simpleago batekin eta hurbilago batekin lotute. Menos ruido y mejores servicios. Zara eta gutxiago eta zerbitzu hobeak, lehengoan ondo egiteak, bigatik balio baitu. Asko, beste norbaitek, Torrialekerik jauna. Muchas gracias, Eskerrik asko, Alkate Anderea.
Hau da, abstentzio positibo gehien jaso dituen mozioa. 12 bat. Legea oso argia da. Legeak dio, tokiko instituzionak, 4 urteren buruan, martxan jarri denetik, 20.000 gorako udalerriek onartu beharko dituzte dokumentu edo eta zerbitzu karta hauek. Legea 2016koa da. 4 urtera, 2000 urtea, COVID urtea izan zen, baina tira, berandu goaz udal bezala, kontu honi daukionez. Gure aldetik ulertzen dugu, noski. Edota ulergarria da dena erregulatuta ez egotea, eta hemen zer esan nahi diogu EH Bilduri. Ez gara mezu orokorretaz ari, ez? Interneten sartzean ikusi dugu zerbitzu kartetan kontu batzuk detailera aipatzen direla, adibidez, hau Bilboko udalean. 180 betetzea adibidez garbiketa edota hondakinen jasotzean, hau da, 24 orduak ez gainditea. Hau gauza konkretu bat da, edota kirol mailan. Urtero 410 kurso eskaintzea ur eremuan edota kirol adaptatuan. Hau da, ez da kontu orokor bat, ez, hemen gauza zehatzetaz ari gara, eta espero dugu udal gobernuak etorkizunean egitea. Eskerrak eskerrik asko mozio hau 12 abstentzio positiboekin aurreratarako dela. Ez, beraz bozketara pasatuko gara. Aldeko bozkak, Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos, kontrakorik ez abstentzioak. PS Euskadiko Ezkerra, EH Bildu eta Eusko Alderdi Jeltzalekoak ditugu. Eta honez beste 88. puntura pasatuko ginateke, Popular Udal taldearen mozioa kirol instalazio berriak Aiboa 2 eraikineri buruzkoak. Zeinek Andrea jauna. Gracias, señora alcaldesa. Estaciones deportivas Aiboa 2. El reciente derribo del edificio del antiguo Instituto Aiboa 2. Aiboa 2 instituto zaharren eraikinen eraiskenak agerian utzi ditu gutxienez 1.500 metro karratuko lur zabalgune handia. Alderdi Popularetik beti egin dugu eraikin hau eraistaren aurka erabileraren bat lortu genukeela uste bai genuen. Eta aipatutako kukalekuan udal brigadei zuzendutako udal erabilerarako beste eraikin bat eraikitzearen aurka ere agertu gara. Getxok espazio irekiak eta gozamenerako espazioak behar ditu, eta ez udal eraikin gehiago. Eta obra publikoen brigadetarako gutxiago, non material kaltegarriak eta arriskutsuak, argaztunak eta inguruko bizilaguneik bakarrik kalte egin diezaieketen makinak lantzen eta manipulatzen diren. Udaleko garbiketa zerbitzuen kantoi bat egoteak, horien erratz, makina eta kamioekin aldatzen du dagoeneko lehen lasaia zen auzo bat. Eta horregaitik azpimarratzen dugu udal brigada Getxoko kanpoaldean kokatu behar direla. Horren ordez, Alderdi Popularrek kideok uste dugu aipatutako kokapenean belar artifizialeko futbol zelai bat edo 2 dituzten kirolinstalazioak jarri behar direla martxan. Aldagela, dutxa eta abarrekin. Eta horrela, fadurako instalazioei jarraipena emanez. Gaur egun gure herrian oso beharrezkoa baita. Eta azaldutatuko guztiagatik, Popular udaltaldeak honako erabaki proposamen hau aurkezten du. Lehengoa, udal brigadeetarako eraikina eraikitzeko aurreikuspenak alde batera utzita, horretarako aurreikusitako dirua erabiltzea futbol zelai bat edo batzuk eta horien elementu zagarriak eraikitzeko. Eta bigarrena mozionen berri udaleko erabiliteetan ematea. Nahiko argia da gure mozioaren edukia, ezta? Arenasek geratzea erabaki zuenean, kritikatu zen, eta esaten zen ez zegoela zelai nahikoa beste taldeentzat edota oinarri taldeentzat, eta beraz agerikoa da bestelako futbol zelaiak behar direla. PGU ezberdinetan aipatzen da fadurako zonaldea ez, autopistarekin muga egiten duena, horrelako eraikuntza egiteko, beraz gu eraistaren kontra egon ginen, adibidez eguneko zentro bat eraikitzea aipatu izan genuen, baina bueno, ja boto da eta zabalgune honek aukera hori ematen digu, errezena egiteko. Futbol zelai bat egitea, belar artifizialarekin eta horrela kategoria guztietako taldeek joka dezakete batez ere kategoria basukoak. Eta hortaz, espero dugu beste udal taldeek ere gure proposamena babestea. Eskerrik asko. Benito jauna. Sí, gracias, señora alcaldesa. Bai, eskerrik asko, alkate anderea. El futuro del solar
zabalgunearen etorkizuna nun lehen getxo bi zegoen, bueltaka eta bueltaka darama, udal hontan aspalditik, 2018tik planteatu zen Aigua Berriko proiektua, nun egongo da, edo egongo ziren brigada municipalak eta artxiboa, ez dakit artxiboa proposamenaren baitan jarraitzen duen edo ez, baina 2022an kredituen zabalkunde bat egin zen sobre kostuengatik, sortzen ari zirenak atzerapenengatik, eta 2025an gaur egun duela gutxi eraitsi da eraikina. Baina edo etorkizunaren informazioa nahiko eskasa da herritarrentzat. Ez natoz bat Alderdi Popularrak erabiltzen dituen argudioekin, batez ere aipatzen denean lasaitasunari eragiten zaiola, ni hortik pasatzen naiz, eta nahiko oso lasaia da. Edo eta brigadak hor kokatzea horren kaltegarria edo katastrofikoa izango denik. Haiek mozioan aipatzen duten bezala. Ez dugu uste horrela izango denik, eta gainera neurriak har daitezke horrelako kalte edota molestiak murrizteko, adibidez zarata edota eragin bisuala. Bai uste dut hala ere, ondo legokeela auzokoekin hitz egite da udal talde gisa, horrela kontu guzti hauek argitzeko edota akordiotara heltzeko bertako auzokoekin, diseinuari dagokionez edota neurri ere dagokionez, eta horrela inpaktua murrizteko, baina udal gobernuak erabakiko du alorrontan. Hala ere, zera adierazi nahi dut gure taldetik, inoiz ez dugu proposamen hau babestu. Oposizioko inork ez du babestu. Eta udal gobernuan, aurreko legegintzaldian, aho bakarrez erabaki zenuen. Eta tira, eraitsi da eraikina, bai, beharrezkoa zena gure ustez, nahiko baldintza txarretan zegoen, strukturalki eraikina, informeek jasotzen zuten bezala, baina ostera beste gai bat dator, eredu urbanistikoari eragiten diona, zoru motei eta eman nahi zaien erabilerai dagokiona. Eta alorrontan Alderdi Popularrak ez duzue desadoz egon behar, edo ez zendukete egon behar, ze ordenazio urbanorako plana babesten duzue, gero larritu egiten zarete, edo horrelako mozioak aurkezten dituzue, auzokoen lasaitasuna aipatzen duzue, eta saldatzen zarete, baina ez dakit horren arduratuta zaudeten zuen PGU-en negoziazioan ez baituzue hau guzti hau azaldu inoiz. Udal gobernutik esan da IOBek inventariatu zuela zorua eta hala da, eta beraz bertan soilik industriarako jarduketa ahalbidetu daitekela. Nik egia esan lur kontaminatuaren legaren inguruan ez daukat jakintza hundirik, baina zenbait zalantza ditut bestelako lur kontaminatu batzuetan gure inguruan ikusten dugu beste erabilera bat jartzen dela martxan kontaminatu ostean. Adibidez, Leioa eta Arandi inguruan adibide bat dago, bertan merkataritza zentru bat eraiki zen, artean ere bai, duela zenbait hamarkada. Baina tira, ez da nahi dudana da, zoru kontaminatuak erabili izan direnak beste kontu batzuetarako eta ez soilik industriarako. Eta hau argitu beharko litzateke. Beraz, abstentzioa bozkatuko dugu, futbol zailaira bideratzea, guretzat bai kontutan izan daitekelako, baina gure argudiaketa ezberdina delako abstenituko gara. Zergaitik, Bolueko zenbait zelai bertara bideratu daitezkelako eta 3 helburu lortu beti defendatu ditugunak batetik. Zaurgarriak diren espazioetan ez dugulako eraginen behar, adibidez Paduran, Palmera etxean, Fadurako piztinak ere handituko direlako eta orain Bolueko zelaiak askatzen badira, zenbait terreno berreskuratu ahal izango dira, ez? Boluetako humedalera lapurtu zirenak. Eskerrik asko. Girau Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea. No es la
Ez da lehenengo aldia Alderdi Popularrak horrelako planteamendua egiten duena, ez garatzeko udal brigadak hartzeko eraikina. Hala, beti ere eman diegu erantzun berbera. Une honetan, brigaden eraikinaren antzinatasuna nahiko handia da eta bere tamaina eskasa da Martikoenan, osasun zentroaren atzean alango zen. Gainera, jakina da, espazio horren helburua, erdigunean dagoena, izango dela etxe bizitzak egitea. Kontuan hartuz, etxe bizitza premia dagoela, getxon eta kontuan hartuta zein eraikin dauden inguruan. Horregatik guztiagatik, kokapen berri bat behar dute udal brigadek, eta erabaki da Aiboako Institutu Zaharraren lekuan jartzea, duela urte batzuk definitu zen proiektua, eta horrela jasota dago APOan. Hori da erabilera kalifikazioa APOan, eta zentzu horretan lan egiten ari gara faseka hori eraikitzea aldera. Hala, denok ulertu behar dugu beharrezkoa dela espazio egokia edukitzea udal brigadako langileak hartzeko. Albainileria, pintura, mekanika, langileak dira eta egunero lan egiten dute gure udalerria mantentzeko. Eta Aiboako proiektu berriarekin horrela izaten jarraituko du, instalazioak hobetuko zaizkielako udal brigadako langilei, eta gainera ez dugu ulertzen zein den Alderdi Popularrarentzat arazoa. Izan ere, Martikoenan ez da arazorik egon kokapenarekin, kontuan hartuta hiribilbearen erdiaren egon dela, beraz ez litzateke arazorik egon beharko Aiboan ez da ere kokapen berriarekin. Gure ustez, planteamendu hau, kamioien mugimenduarekin lotutakoa ez da egiazkoa. Hala, Larraina Zubira eraman dira horrelako jarduketak hiribilbetik kanpo, eta ematen du Alderdi Popularrak saiakera populista egin nahi duela auzoan zarata sortze aldera, eta ez dakigu zein den horren kasuan bere helburua. Horregatik guztiagatik aurka bozkatuko dugu mozionen aurrean. Bai, Zelai Andrea. Eskerrik asko egun on guztioi. Gaur eztabaidatzen ari garen mozioa garrantzitsu bat ukitzen du, kirol azpiegituren beharra agetzon. Eta horretan argi utzi nahi dugu. Gu ere guztiz ados gaude herriak kirol instalazio gehiago behar dituela. Gaur egun eskaria handia dago, talde eta klubek entrenamendu orduak eskatzen dituzte, eta espazioak beteta daude. Bai, beraz, bai, badago behar izana. Eta horretan ez dago zalantzarik. Baina behar izatea ez da nahikoa. Eraikitzeko modua, kokapena eta plangintza ere serio hartu behar dira. Eta hemen dator gure desadostasuna PPren proposamenarekin. Azpiegiturak ezin dira improvisazioz edo titular baten arabera planteatu. PPek gaur aurkezten duen mozioa aztertuta, gauza bat nabarmena da. Diskurtsoa eta ekintzak ez datoz bat. Aiboa biren lurzoruari dagokionez, 2022tik ona aurrekontuetan milioika euro erreserbatu dira lurzoil honetan brigadak kokatzeko. 2022an 1,2 milioi, 2023an 1,7 milioi, 2024an 700.000 euro, eta 2025an 400.000 euro. Eta gogoratu behar dugu, PPek bai 2024ko, bai 2025ko aurrekontuak onartu edo bideragarri egin zituela. Eta momentu horretan, ez zuten ezer esan, ez zuten aurkegin, are gehiago, ez zuten alternatibarik defendatu. Orain ordea, esaten dute betidanik kontra egin direla, nahiz eta aurrekontu horietan, argi eta garbi jasota zeuden brigadak, Aiboa biren lurzoruaren kokatzeko partidak. Eta kirol instalazioak nahi dituztera. Baina galdetu behar diegu, zergatik ez zuten hori defendatu aurrekontuak bozkatzerakoan, are gehiago. Ez da kasu bakarra, 2023an, Cedemosen erabilera kirolari lotutako proposamena atera zuten prentzara. Baina gero, hemen, guk EH Bilduk Getxo Aventura proiektua ekarri genuenean, kirol azpiegitura argia ere bazena, PP abstenitu egin zen. Hau da, aukera izan zutenean, ez zuten baiezkoa eman. Hau da eredua, titular politak bai, prentza bai, baina momentu erabakigarrietan, aurrekontuetan bozketan adibidez, edo Elkarrekin Podemosen bozeramaileak argi azalduen bezala APOaren bozketan ere bai, isiltasuna edo abstentzioa. Diskurtso bat kanpora begira orduan,
baina abstentzioak eta isiltasuna une erabakarrietan. Guk argi daukagu. Getzok behar ditu kirol azpiegiturak, bai, baina behar du baita ere koherentzia eta seriotasuna gai honetan. Eta PPren proposamenak ez du hori eskaintzen. Amaituzu? Amaituzu? Bale, eskerrik asko. Bai? Bale, Gozio Anderea, orduan zure txanda. Eskerrik asko, alkate Anderea. Bueno, lo primero que queremos... Lehenik eta behin, argi utzi nahi dugu, gobernu honek legea betetzen duela, baita bere konpromisoak ere, eta kasu honetan, hori egiten dugu erabaki arduratsu batekin. Aiboa biko lurzorua erabiltzea, eraikin bat egiteko udalbrigadentzat. Euskal araudia dago lurzoruaren eremuan eta energia trantsizioan eta klima aldaketan, eta oso argia da, lurzoru berriak okupatu baino lehen dauden hiri lurzoruak erabili behar dira, eta koherentea da erabili gabe dauden lurzoruak erabiltzea. Eraldatu beharrean beste lursail batzuk poligono industrialak izan daitezen azkenean. Gogorarazi behar da hori. Hala, Aiboa bi institutu zaharra aluminosia zuen eraikina zen, eta amiantoa zegoen eraikin hori, gaitzorik zegoen, argi eta garbi, eta ezin zen aprobetxatu modu seguruan, eraitzi behar zen, hori zen konponbide bakarra, eraistea. Arduratzua zen konponbide bakarra hori zen, eta mantentzea temeritate bat zen. Hala, udalbrigaden proiektua Aiboa bin egokia da, eta gainera hartutako konpromiso bati erantzuten dio, konpromiso hori hartu genuelako udallangileekin. Gaur egun, udalbrigadak kokatuta daude Alangon. Eta eraikina ez da egokia ematen duten zerbitzurako. Beraz, helburua da leku batetik eramatea bestera, hiri leku batetik bestera, bere lan baldintzak hobetuz eta udal langilei emanez eraikin duina eta segurua, hori merezi dutelako hain zuzen ere. Baina honen helburua ez da beste eragozpen batzuk sortzea, brigadak existitzen dira eta zerbitzuak ematen dituzte, udalerrian besterik gabe instalazio hobeak ematen dizkiegu, jarrai dezaten bere lana egiten beti ere herritar guztien alde. Eta onurarako, noski. Hala, aukera desberdina plantea daitezke lurzoru huts bat betetzeko, eta bai, egin daiteke zelai berri bat, futbol zelai bat, baina errealistak izan behar gara. Gure kirolsarea zabala da eta fadura da ardatz nagusia, eta hor inbertitzen jarraitzen dugu. Lurzoru huts guztiak ezin dira izan kirol instalazio, eta are gutxiago kontuan hartuta premia dagoela etxe bizitza egiteko eta konpromisoa daukagula zerbitzu publiko oinarrizko batekin, horregatik guztiagatik argi eta garbi defendatzen dugu hartutako erabakia. Aiboa biko proiektua legezkoa da, koherentea eta konprometitua udalerriarekin. Horregatik aurka bozkatuko dugu mozio honetan. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Andrea jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate Anderea, arrazoi batekin edo bestearekin, argi dago, Getxoko herritarrek ez dutela aukerarik izango futbol zelai bat edukitzeko gure udalerriaren erdigunean. Kontuan hartuta oso beharrezkoa dela, batzuek esaten duten bezala, baina konponbiderik eman gabe. Konponbide hau merkea da, simplea da, eta gainera lor daiteke aurrekontua dagoelako. Besterik gabe, helburua aldatu beharko litzateke. EAJ-ko zinegotziak esan du, ezin dela hiri lurzoru bat poligono industrial bihurtu, baina hori egingo duzu, udalbrigadak poligono industriala dira. Esatea Martikoenak ez duela arazorik sortzen herritarrentzat, esan nahi du, ez duzuela ezagutzen, ez dakit ezagutzen duzuen, baina goiz jesartzen bazarete, ikusiko duzue zarat asko dagoela, kamioi asko daudela, tonelaje altuko kamioik joaten direla, pinturak ekartzen dituztela, barnizatzen dituztela, bankuak eta zarata egoten dela, eta gainera osainak sortzen dituztela. Hirigintza operazio bat egin nahi duzuela, ondo. Langileekin konpromiso hartu duzuela, ondo. Langileak ez daude kezkatutako kapenarekin berdin die Cedemosen egon edo beste leku batean egon. Nik uste dut Cedemosen lekuan egon beharko liratekeela bere jarduera hobeto gara daitekelako bertan. Egin beharrekoa da poligono industrial batean egon bere lana, poligono industrial bati dagokiolako. Eragozpenik sortzen ez dela esateak, esan nahi du ez duzuela ezagutzen egoera. Askotan kezatu dira herritarrak, brigadek garbitzen dute goizeko 6:00 eta pitidoak entzuten dituzte herritarrek, pipi egiten dute errastatzaileek, eta orduan sartzen dira langileak eta horrek eragozpenak sortzen dizkie herritarrei.
imaginatu horri gehitzen dizkiogula beste elementu batzuk, radiala edo rotaflesa bezala egun osoan zarate egingo dutenak. Dirua dagoela eta aurrekontuan zegoela, noski, apoa edo aurrekontuak onartzen direnean, gauza handiak aipatzen dira eta beste gauza txiki batzuk ez dira hor sartzen. Hala, ezin zen aldatu, Aiboa Berriko kreditu konpromisoa beste urte batzuetatik zetozelako, baina aurrekontu bat egiten duzunean, orokorrean hitz egiten duzu, eta zehetasun asko tinteroan geratzen dira, inoiz ez dugulako lortu nahi dugun guztia lortzen, hori ezin da, inoiz ez dugu lortu nahi duguna, ez da apoan ere, eta esan da kutsatuta dagoela lurzorua, hori esan du Elkarrekin Podemosek, kutsatuta daude Getxoko lurzoru asko, eta EAJak beti esaten zuen lursail horiei buruz, eta Ioberen lurzoruen orrialdean sartu ginen eta boluela kutsatuta dago, ikusi genuen hori, atletismo zelaia Faduran kutsatuta dago, institutuko gunea kutsatuta dago, garbigunea kutsatuta dago, eta gune horietan atletismo pista kutsatuta dago, boluela kutsatuta dago, eta hor kirol jarduera egiten da, kutsatuta dago bide batez kirol portua, eta hor egin nahi dira erreformak, eta kutsatuta dago, eta inork ez du esaten nork ordainduko duen deskontaminazioa norbaitek eraiki nahi badu, norbaitek egin beharko du, Elkarrekin Podemosek esaten duen bezala, ezta? Nik uste dut, atletismo pistan egin dela eta boluen egin dela, deskontaminazioa ez da egiten, dana delakoa botatzen dute gainetik, eta kitxo, deskontaminatzea oso ondo dago, baina aitzakia izan daiteke besterik gabe, futbol zelaia aukatzeko. Pena da. Sin esa posibilidad del campo de fútbol, por una razón. Pena da, futbol zelairik gabe geratzea aitzakia horiek direla medio. Ikusiko dugu herritarrek zer esaten duten. Beste norbaitek? Zelai Andrea? Bai, bueno, berriro, argi utzi nahi dugu, kirol azpiegituraren beharra hori ez dugula aukatzen, baina argitzea arren, eta ulertzearen zergatik gure boska. Orain Andrade jaunak esan du, getxostarrak, se van a quedar sin campo de fútbol. Bueno, bai, claro, guk zalantza handiak ditugu, eremu horretan, futbol zelai bat sartzen lan, edo bi, eta hortaragoa seriotasun falta esaten dugunean, proposatzea bat edo bi, bueno, pizkat serioagoak izan behar gara proposatzen ditugunean gauzak, futbol zelai bat, eta horrek behar dituen azpiegiturak, dutxak, aldagelak, guk zalantzak ditugu espazio horretan sartuko liratekeen edo ez futbol zelai bat edo bi. Orduan, bai eskertuko genuke seriotasun pizkat gehiago proposamenak egiten direnean. Eskerrik asko, beste norbaitek, bozketara pasatuko gara beraz, aldeko bozkak, Partido Popularra, kontrakoak, PS Euskadiko Ezkerra, EH Bildu eta Eusko Alderdi Jeltzalea, abstentzioak Elkarrekin Podemos. Eta honez beste 89. puntura pasatuko ginateke, Popular Udal taldearen mozioa adinekoen nazioarteko egunari buruzkoa. González del Valle Andrea, zeure hitza. Eskerrik asko, alkate Andrea. Asko dira udal honek zaindu behar dituen arloak. Batez ere gizarte zerbitzuetakoa eta horren barruan lagunkoia edo zahartze aktiboa programa. Oso programa garrantzitsua da, izan ere, gure udalerriko biztanle gehienek 60 urte baino gehiago dituzte, eta euren eguna ospatzea merezi dute. Orain arte eta haien bizitzan zehar egin dituzten ekarpenak aitortze aldera. Urriaren batean adinekoen eguna ospatzen da mundu osoan, eta egun hori ez litzateke ahaztu behar, kontrakoa baizik. Data nabarmena izan behar da, eta komunitatea ikusarazteko hainbat ekitaldi egin behar dira. Zoritzarrez, adinekoen eguna ez da asko nabarmentzen gure udalerrian, horretan interesa izan dezaketen pertsona gehienen artean. Hain zuzen ere, orain arte egin den programak ez du beharrezko arreta jasotzen, ilusio gutxikoa izateaz gain. Azaldutako guztiagatik, Popular Udal taldeak honako erabaki proposamen hau aurkezten du. Lehenengo urriaren batean adinekoen eguna ospatzea, elkarteen laguntzarekin batera haiek diseinatutako edo asmatutako programa zabal batekin. Bigarrena,
programa hori zabaltzea, gainerako ospakizunak bezala, partaidetza handiagoa izan dadin. Hirugarrena, udalak behar diren baliabide guztiak ematea parte hartzaileen ekarpenen ondoriozko programa gauzatzeko. De las personas participantes, que se informe de esta moción. Laugarrena, mozionen berri ematea komunikazioko udal baliabidetan. Jarraian, justifikatuko dut Alderdi Popularrak aurkeztutako mozio hau. Nazioarteko egunak baliagarriak dira ospatzen den gaia ikusarazteko edo helburu den pertsonak ikusarazteko. 80ean Nazio Batuen Batzar Nagusiak urriaren 1 izendatu zuen adinekoen nazioarteko egun. Eta horri gehitu behar zaio 2016ko ekainean udal honek onartu zuela bere atxikipena Dublingo adierazpenera. Adinekoekin lagunkoiak diren hirien adierazpenarekin bat egin zuen udalak, eta horrek inplikatzen gaitu eta bultzatzen gaitu are gehiago ospatzera adinekoen eguna gure udalerrian Getxon. Getxoko udal Alderdi Popularrak egun zabalagoa, ludikoagoa eta herrikoiagoa proposatzen du, eta laburbilduz parte hartzaileagoa. Erakusketak eta hitzaldiak ondo daude, baina jarduketa hauek ez dira aitzakia ez ospatzeko nazioarteko egun hori behar bezala. Besteak beste, ez dakigulako zein puntura arte sentitzen diren ordezkatuta adinekoak horrelako ospakizunetan, eta ez dakigu zenbatek parte hartzen duten, eta adibidez esposizioez eta hitzaldiez ari naiz. Getxoko Alderdi Popularrak proposamen desberdinak batu ditu, eta hortik aurrera egin beharko litzateke programa ludiko bat. Kalejirarekin, baskari batekin, lagunekin, txapelketekin eta jolasekin, gero dantzekin bukatze aldera. Noski, programa hau alda daiteke eta irekita dago proposamen gehiago egin arte, noski, eta proposamenak daitezke. Ospakizun modu hori, kaleko izango dena modu bat da ikusarazteko eta animatzeko pertsona gehiago, adin desberdinetakoak bat egin dezaten jai honekin. Horrez gain, modu bat da, nahigabeko bakardadeari aurre egiteko. Hala, jai giroak laguntzen du harremanak sortzen pertsonen artean, eta laburbilduz horrek laguntzen du tristura atzean uzten, eta hori guretzat ezaguna da, soberan dakigu eta horregatik proposamen hau aurkeztu dugu. Galdetu beharko genioke geure buruari zergatik aurkezten dugun mozioa irailean kontuan hartuta urriaren 1 ospatzen dela egun hau. Erantzuna oso sinplea da. Eskaera desberdinak egin dituzte adinekoek eta elkarteek beste urte batzuetan, bai beste urte batzuetan, eta horregatik espero genuen gobernu taldeak gizarte kohesioko batzordeetan programa bat aurkeztea, berritzailea izango zena, ilusiozkoa eta asebetegarria pertsona horientzat guztientzat. Gure biztanleriaren laurden bat baino gehiago direlako, baina zoritxarrez ez da ezer aurkeztu, zertarako balio du. Zerbait onartzeak baldin eta ez bada ezer egin, ez du ezertarako balio, 9 urteren ostean ezin da esan asmorik dagoen zentzu horretan. Orain urtebete duzue prestatzeko merezi duen bezala. Izan ere, denbora behar da hori guztia antolatzeko, kaleko lekuak, gero estalkien plangintzarekin batez ere kontuan hartuta eguraldia, janaria, nork egingo duen janaria, zein izango den menua, musikariak zer nolako txapelketak egin daitezkeen, aitortzea urteko Getxoko adinekoak eta bar luze bat. Dana ondo atera dadin, beharrezkoa da ondo antolatzea eta antolakuntza onerako denbora behar da, laburbilduz eta azken batean. Jai hau merezi dute adinekoek, gizartearen parte direlako, ez dira inoiz erretiratzen gizartetik eta ekarpenak gehi ditzakete eta gainera izan behar dira udalerriaren erdigune. Mila esker. Eskerrik asko. Benito jauna. Bai, eskerrik asko berriro ere. Alkate Anderea, Alderdi Popularrak mozioarekin proposatzen du programa zabal bat ospatzea adinekoen eguna ospatzeko urriaren 1 hain zuzen ere. Astebete barru, begiratu beharko nuke egutegia, baina bai, astebete barru. Beraz, helburua da nire ustez hurrengo urtera begira programa bat eratzea. Bai 23an, bai 24an, udalak ekitaldiren bat egin zuen egun hori ospatzeko 2023an, prentsa barretan dagoenagatik, zentratu zen nahigabeko bakardadean eta erakusketa bat egin zen RKN, eta horrez gain tailerrak antolatu ziren. Iaz 24an,
Programa apur bat laburragoa izan zen nolabait esatearren, eta murriztu zen tailer batera. Proiekzio bat egin zen musikebarrin, proiekzioa uste dut ez zegoela lotuta adinekoekin, baina tailerra sartzen zen egun horren ospakizunaren baitan behintzat esandakoagatik. Logikoki, ez gaude aurka, ez gaude ospatzearen aurka, nazioarteko egunak ospatzearen aurka ez gaude noski. Nik uste dut, garrantzitsuak direla horrelako egunak ikusarazteko gai garrantzitsuak eta kolektibo sozialak ikusarazteko edo bere premiak ikusarazteko eta bere lehentasunak ezagutzera emateko hori begibistakoa da. Baina konpromisoa hobeto erakusten da gauzak eginez egunerokotasunean eta ez hainbeste nazioarteko egun bat ospatu urtean behin. Beraz, nik uste dut hor jarri behar dugula azpimarra eta ez hainbeste ospakizunean. Urtean behin ospatzearekin gure ustez ez da nahikoa eta ez gara horretan zentratu behar. Gaur egun, eskaintza zabala eta askotarikoa dago jarduerei eta ikastaroei dagokienez. Gainera, horiek egiten dira sail desberdinetatik eta uste dut gauza batzuk hobe daitezkela, noski, antolakuntzari eta eskaintzeko moduari dagokienez, besteak beste, eta komunikatzeko moduari dagokionez ere bai aldaketak egin daitezke, baina ez nuke nahi gehiegi luzatu gai honetan, baina ikusten dugu gabezia bat dagoela eremu batean. Oraindik ere adinekoei eta bere elkartei ez zaie ematen paper zehatzik aktiboki erabakitzeko udalerriaren patua nolabait eta etorkizuna eta erabakitzeko zeintzuk diren bere dinamikak bere elkarteetan eta orain zuzen ere guk arazo bat detektatzen dugu beti defendatu izan dugun bezala aurreko legegintzalditik hain zuzen ere eta gai batzuk aipatzearren Getxo Lagunkoia dago. Getxo Lagunkoia aktibo egon zen denbora batean, baina egia esan urte batzuk daramatzagu kontu ematerik gabe eta aktarik edo berririk izan gabe zentzu horretan. Beraz ez dakigu funtzionatzen duen taldeak edo geldiarazi egin den eta jarduerarik ez duen, suposatzen dugun bezala. Horrez gain, uste dugu kanporatu behar direla eta baztertu behar direla jarrera batzuk orain arte izandakoak. Bi adibide ematearren, nagusien etxea eraitzi zen, Ibar Nagusien etxea hustu zen, eta ez hori bakarrik, indarrez eta alabeharrez sartu zituzten errekaeko solairu batean, eta haiek ere esan zuten arazoak zeudela horreta, ez zeuden gustora. Eta hori egitea adibidez ez da bat ere egokia badago, beste adibide bat, Urgul zentroa. Hala, elkarteek, eta guk ere bai esan genuen aurreko legegintzaldian, esan genuen, esan bezala, ez zela espazio ireki bat topaketarako, ez hori ze, gure ustez, salak edo aretoak erreserbatzeko espazio bat zen, hori zuzendu da, eta erreformatu egingo da espazio hori, eta izango da RKaren hirugarren solairuko espazioaren antzekoa izango da Urgul zentroa, eta ikusiko dugu zer gertatzen den, baina adibide argi hauek erakusten dute udal honek antolatzen dituela jarduerak adinekoentzat, baina gure ustez, oraindik ere hobetzeko tartea dago eta saiakera handiagoa egin beharko litzateke adinekoak partaide izan daitezen eta herritar eta auzokide aktiboak izan daitezen gure udal politikaren baitan. Eskerrik asko. Norbaitek, Díaz Anderea. Eskerrik asko alkate Andrea, egunon denari. Bueno, lo primero agradecer. Lehenik eta behin, eskerrik asko eztabaidagatik eta ekarpenak egiteagatik taldeoi. Egia esan, eraikitzailea izan da Elkarrekin Podemosen proposamena eta planteatu diren gauza askotan nahiko ados gaude. Lehenik eta behin, aitortu behar da garrantzitsua dela urriaren bata adinekoen nazioarteko eguna garrantzitsua da eta udal honek konpromisoa dauka sartze aktiboarekin eta batez ere gure adinekoen sartze aktiboarekin, dakizuen bezala sartze aktiboa hildo estrategikoetako bat da, udal honetan ez soilik gizarte kohesioan baizik eta kirolean eta kulturan ere bai. Beraz gure eguneroko lanaren parte da eta egunerokoan gaude adinekoen elkarteekin elkarlanean. Hori esan da, komeni da zenbait kontu argitzea. Hain zuzen ere eztabaida ondo kokatzeko, ez da egia
ezer egin ez denik, ez dut ezer errepikatuko, aipatu dira aurreko kanpaina batzuetako jarduerak zeinetan zentratu garen gai garrantzitsu batzuetan, baina horrez gain esan behar da denbora luze batean udal zerbitzu arduraduna egon dela teknikari espezifikorik gabe, eta hori hala da, eta denok ezagutzen duzu, eta egoera honetan saihestezina da esatea atzeratu dela programazioa, ez soilik zehatza baizik eta urtekoa ere, bai, eta hori konpondu da duela astebete batzuk, eta gaur baditugu teknikariak horren aurrean edo horren ardura hartuz, eta horri esker gai izango gara, gai garrantzitsuak garatzeko, esan bezala horren adibide da getxo lagunkoia, berrartu nahi duguna foro hori, berrartu nahi dugu, eta adinekoen kontseilu hori berrartu nahi dugu, eta berrabiarazi nahi dugu gure helburua delako. Esan bezala, programatu dira jarduera batzuk, eta aurten kalitatezko jarduera bat programatu da, eta ez dut esango ilusio gutxikoa denik alderdi popularrak esan bezala. Urriaren batean, Romo Kulturetxean jarduerak egongo dira, Bea Seber sexologoaren hitzaldi bat egongo da. Mito bat dago eta gu horretan zentratuko gara eta lotuta dago adinekoekin, eta esaten da adinekoek ez dutela sexualitaterik, eta gako praktikoak ematen dituzte askatasunez eta autoestimuz edo estimuz bizitzeko etapa hau. Gurari etxean horrez gain sortzaileen obra bat aurkeztuko da, Getxoko sortzaileek egindakoa. Gu ere bagara deitzen da, Julen Nafarretek egin du, kasetaria da, eta Ines Bermejo artistak sortu dute, eta estereotipo kaltegarri hori gezurtzen dute, zeinetan pentsatzen den adineko guztiak direla heterosexualak. Liburu bat aurkeztuko dute, eta erakusketa bat jarriko dute, erakusgai egongo dena, azaroaren 7 arte. Beraz, nik uste dut benetan proposamen berritzaileak direla, ausartak direla, eta pentsatuta daudela ulertzeko, entzuteko eta elkarrizketak edukitzeko, eta adinekoak erdigunean jarriz, baina adinekoak bere dibertsitatean, eta respetatuz bere bizitza osorako eskubidea. Izan ere, garai batean bere eskubide hori guztiak ukatu dira, beraz ez dut onartzen esan dena. Hitzaldia balioan jarri behar dira, eta ez dut onartzen hori ez egitea. Bigarrenik, argi utzi nahi dugu adinekoen nazioarteko eguna, eta hori esan da, eta ados gaude, ez dela data bakarra udalak erabiltzen duena haiengan pentsatzeko. Udalan Mas 60 izeneko programa bat dago, eta tailer asko eta ikastaro asko egiten ditugu osasunean, kulturan, digitalizazioan, memorian, kulturarteko bizikidetzan edo adinarteko, belaunaldi arteko bizikidetzan, eta 100 pertsonek parte hartzen dute, Kafesen konpainia, zine adin, bailables, jardueretako batzuk baino ez dira, eta horrez gain gogorarazi behar da finantzazioa handituko dela 3 elkarteen artean, adinekoen 3 elkarteen artean finantzazioa handitu dugu, eta zuek badakizue nabarmen handitu da bere ekarpena, eta horri esker elkartek aukera daukate oso programazio zabala egiteko, eta askotan hori egiten da udal espazioetan, eta askotan horrek eskaintza publikoa osatzen du. Horren bestez, adinekoen egun ospatzea bai noski nola ez, baina ez gauza isolatu edo improvisatu bezala, eta garrantzitsua da finkatzea eta hobetzea urteko programazioa egonkorra, askotarikoa eta partaidetzaskoa. Horrek benetan duelako eragina adinekoen bizitzan. Nik uste dut, komeni dela aipatzea, begibistakoa den bezala, mozio hau berandu datorrela, izan ere 6 egun falta dira baterako. Eta zentzu horretan abstenituko gara. Egia da, berreskuratu nahi dugula garrantzitsuena, eta partekatzen duguna berreskuratu nahi dugu. Hala, balioan jarri behar da egun hau, balioan jarri behar da adinekoekin egindako lana, eta ziur gaude, hobetuko dugula, eta noski, teknikari berriak egotea lanean bere bizikoa da, jarraitu alizateko gure proposamena garatzen eta bultzada bat emateko Getxo lagunkoia programari eta parte hartzeari, hori baita hain zuzen ere gure helburua. Mila esker. Beste norbaitek, bai, Barañano jauna. Egunon, barkatu. Lehenik eta behin gogorarazi nahi dugu urriaren bata ez dela oharkabean pasatzen Getxon. Gure udalerriko elkarteek urtero ospatzen dute adinekoen eguna. Beraiek antolatutako jardueren bidez, eta hor dago benetako indarra. Herritik sortzen den dinamika, ez propaganda instituzionala. Baina arazo nagusia ez da egun hori ospatzea edo ez ospatzea. Adinekoek egun bateko festaren gainetik eskubidea behar dituzte. Azken asteotan, Jaurlaritzak herri ekimen legebiltzarrean blokeatu du. Hau bai dela benetako arazoa.
Instituzioek uko egiten diote adinekoen eskaera nagusiei, eta orain proposatzen dena berriz, publizitatez betetako egun bat. Gogora ekarri nahi dugu ere, badirela 3 urte Ibar Nagusien etxea bota zutela eta oraindik ez dugula alternatibarik. Eta hori da herritarrek gehien sentitzen dutena. Azpiegitura falta, laguntza falta, ez errespetatzea euren borondatea, euren hitza. Adinekoek behin eta berriro eskatu dute auzoetan eguneko zentro gehiago, arreta sozial eta sanitario hurbilagoa, eta hori bai dela lehentasuna. Beraz, guk argi daukagu. Adinekoei errespetua ez zaie egun bateko ospakizun hutsekin erakusten, baizik eta baliabide erreala jarriz eta eskubideak bermatuz. Horgaitik, abstenituko gara. Eskerrik asko. Mustajo jauna. Bai, eskerrik asko alkate andrea. Bueno, mozio honen harira, gure taldearen pertsona nagusientzako erabateko konpromisoa adierazi nahiko nuke lehenbizi. Eta ez bakarrik konpromisoa, baizik eta gure alderditik, Eusko Alderdi Jeltzaletik, herri honetako gizarte zerbitzuen garapenean erreferente izateko ekarpenetan izan garelarik, pertsona nagusien aitortza egiten diegula adierazi nahi dut. Gure gizartean izan duten eta duten papera balorean jarriz, eta euren aldeko konpromiso irmoa erakutsiz. Gizartean aktiboki parte hartzen jarrai dezaten, duintasun osoz. Beraz, argi utza nahi dut, fondoan ziurrenik ez dugula horrenbesteko desberdintasunik Alderdi Popularrak egiten duen mozioarekin. Edo modu positiboagoan esan da, bat egin dezakegula, baina fondoan berriro diot. Kondua da, mozioa erakurrita, nolabait ezin diogula baiezko botorik eman. Eta ezin diogu eman alde batetik lagundu egin direlako elkartekin harremanetan urriaren bateko nazioarteko pertsona nagusien egunaren zentzuan doazen ekimenak, eta hori Díaz Andreak adierazi du. Y luego, por otro lado, que no querría caer en el tópico de que... Eta bestetik, eta gure udalarentzat nagusien egunero ospatzen delako, ez? Eta egun hau ere ikusgarritasunaren alde dagoelako. Hala ere mozioa irakurrita, Alderdi Popularranena, badirudi hemen ez dugula ezer egiten gure udalean. Eta niretzat hau adierazgarria da. Adierazgarria da nola hasi duzuen mozioa. Pertsona nagusientzako eskaintza zabala du, eta hori uste dut ukaezina dela eta talde politikoek hemen ere aitortu egin dute. Eta eskaintza ez da soilik gizarte zerbitzuetatik egiten. Hortik ere egiten da, noski. Baina mozioaren goiburura joan da, nazioarteko adineko pertsonen eguna, gogorazi behar dugu gizartaren sentsibilizazioa, zahartze aktibo osasuntsu duina eta parte hartzailea sustatzea, pertsona nagusien eskubideak, giza eskubideak eta ongizatea sustatzea, eta euren gizartearekiko ekarpena aitortzea dituela helburu. Horretarako aitortu zuen Nazio Batuen Erakundeak 1980ean. Eta beraz, uste dut, pozik esan dezakegula agetxon, helburu horien baitan lan egiten dugula. Hainbat baitira pertsona nagusientzat antolatzen eta egiten diren ekintzak, ekitaldiak, tailerrak, kirol jarduerak, hitzaldiak, obrak, arlo sozialetik, sartze aktibaren unitatetik, eta gainontzeko zerbitzuetatik. Aipatu da lehen, gurari etxea, herritarren segurtasuna, getxo kirolak, kultura, hau da, zeharka, de manera transversal. Zentzu horretan lan egiten dugunik ukaezina da, eta udalerri lagunkoia garela esan dezakegu. Somos un municipio amigable para las personas. Eta lagunkoiak garela persona nagusiekin, eta beraz, ados egon arren, funtsean fondoan ez dugu ulertzen, hobekuntza proposamen batek itzala egitea edota invisibilizatzea dagoeneko egiten ari garena. Beraz, abstenituko gara. Eskerrik asko. Beste norbaitek? González del Valle Andrea. Eskerrik asko. Erantzuten joango naiz, apurka-apurka parte hartu duten ezberdinei.
alderdi sozialistaren ordezkariari dagokionez, berak esan du, tira, eta ez nago tailerren kontra, bai, badakit hainbat eta hainbat hurbiltzen direla, baina askoz gehiago gara. Eta horiek ez daude lantegietan. Ez nago hitzaldi hauen kontra, edo eta lantegi hauen kontra, baina adibidez lantegi batzuetaz hitz egitean, adibidez, komentemos esa foto deritzona, bai, hor 15 hurbildu ziren, 11 hurbildu ziren, nik uste dut berrikuntza behar dugula lantegi hauetan asko, baina ez naiz horietaz ari, nazioarteko egunaz ari naiz. Persona nagusien nazioarteko egunaz batu baldin bagara udal gisa egin behar dugu. Ibar Nagusia elkarteak badakit antolatu zuela bazkari bat, baina ez litzateke zerbait hobea asko sege handiagoa litzateken bazkari bat partaidetza zabalago batekin. Eta alderdi sozialistaren ordezkariak izan digan bezala, badakite mozioa batzutan, edo antolakuntza modu improvisatuan egin aldela, ez? Baina nik uste dut hurrengo urtera begira egin alditugula aldaketak gure mozioa berandu datorrela heldu baldin bada. Ez dakit zer iruditzen zaien gaizki egun bat ikusgarriago egiteaz, batira ni persona nagusi bezala ez nago ados ikuspuntu horrekin. Beste norbaitek? Díaz Anderea. Bueno, no quiero insistir. Ez dut insistitu nahi, dagoeneko aipatu dena. Dagoeneko ospatzen da persona nagusien egun internazionala eta oso interesgarria da jarduten edo lantzen ari garen gaia, sexualitatearena. Ze aipatu izan da, ez dela ikusgarria gure proiektua. Eta gero ere estrategia ere garrantzitsua da. Getxo lagunkoia izatea persona nagusiekiko orain. Langileak ditugunez eta dirua dugunez, beti beharrezkoa dena edozein proposamen garatzeko, badakigu hobetuko dugula modu ageriko batean. Baina aprobetxatuko dut momentu hau kontu bati erantzuteko. EH Bilduri erantzuteko, zehazki. Adibidez, gobernu taldearen atzean gauden talde politikoei esan duenaren kontra. Ez dakit ILP-az ari den. Bai, ez da, horretaz ari zara. Tira, ez gara SMI-az edo eta pentsioetaz ari guk gure jarrera aurkeztu dugu edo azaldu dugu pentsioi dagokionez. Eta hobeto ekintzak hitzak baina uste dut RGI-aren bidea erabili nahi dena, ez SMI-ra heltzeko eta horrela pensionistak kanpo utziz. Edo eta bestela esan da. Automakikoki zaurgarri ikustea SMI-tik bera dagoen persona bat. Haien etxe bizitza unitatean diru sarrera altuak egon arren, eta honek beharren analizia apurtzen dugu, apurketa edo printzipio hauen apurketa ezin dugu ulertu. Horregaitik gure sistema publikoa indartu nahi dugu, pentsioena, noski, ezberdintasunak sortu gabe gure sistema publikoan. Beraz, ez baliatu horrelako gaiak beste kontu batzuk mahai gainean jartzeko eta kontrako ikuspuntuak ILP-an inguruan babesten ditugunen kontra. A la representante del Partido Socialista. Alderdi sozialistari zera. Hemen ukatzen ari dena da ILP-az hitz egiteko aukera. Ez ea onartuko den edo ez. Aukera hutsa saihezten ari da. Eta persona nagusiei aukera hau ez egin eskaintzea. Nire ustez hau ez da onuragarria adineko personentzat. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Mostajo ja. Sí, nada, por mi parte, simplemente insistir. Ez, nire aldetik aurreko ideian nahi dut insistitu. Dagoeneko aipatu da. Abstentziok ez du esan nahi persona nagusien kontra edo alde gaudela edo eta egun horren kontra gaudela. Gu guztiz alde gaude, noski.
Baina horregaitik uste dugu gure udalean dagoeneko ospatzen dela potentziatu daiteke noski, baina guk mozioan irakurtzen duguna ez da hori. Eta mozioan agertzen dena, bada udalak zer egin beharko luke, baina dagoeneko egiten duena eta horregaitik abstenituko gara. Dagokionez, esatea uste dut EH Bilduk badaukala ordezkaritza Madrilen, pentsioen eskumena Madrilek dauka eta uste dut badaukazuela ordezkaritza olako eskaerak ala bideratzeko eskatzeko. Eta nik uste dut hemen kompetentzia asunto baten inguruan hitz egiten ari garela. Ez dut uste hemen inor aurka dagoenik pertsona nagusien pentsioen inguruan edo, baina uste dut badaudela foroak eta foroak bai errespetatu egin behar dira. Eskerrik asko, bozketara pasatuko gera beraz, aldeko bozkak, Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos kontrakoak, ez daude abstentzioak, PSE Euskadiko Ezkerra EH Bildu eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta honekin batera 100. puntura pasatuko ginateke EH Bildu taldearen mozioa, Gurutzontzien turismoa mugatu eta kirolportuko hotel berriaren proiektua bertan bera usteari buruzkoa. Rodríguez jauna. Azken urteetan, nabarmen eginda gora Gurutzontzien turismoak Getxoko portuan. 1987 urtean heldu zen lehenengo krutzeroa gure kostaldera eta geroztik turismo mota honek gorakada etengabea izan da. 2006 urtean, Getxoko lehenengo kaia ireki zen, 2014 urtean bigarrena eta 2017 urtean geltoki berria. Aurten marka guztiak hautsi dira. Portuko agintaritzak harrotasunez iragarri zuenez, 90 kruzero baino gehiago helduko dira gure kostaldera, 150.000 turista baino gehiagorekin. 10 aldiz Gurutzaontzi 2 egon dira aldi berean portuan eta 2 aldiz 3 kruzero. Askotan eztabaidatu du Getxoko osoko bilkura honek kruzeroen turismoaren inguruan. Oraindik ez dugu ezagutzen zehazki zein den turismo mota honek gure kostaldean eta gure herrian duen eragina, ez baita ikerketarik egin horretarako. Hasteko, ez dakigu zein da bere ekarpen ekonomikoa turismo mota hau justifikatzeko gehien erabiltzen den argudioa. Badakigunez, kruzero gehienak ordu batzuk baino ez dira egoten portuan, eta bisitari askok zerbitzua eta otordu guztiak ordainduta dituzte kruzeroetan. Kontuan hartuta erakundetatik egiten den inbertsio publikoa, azpiegiturak, autobusak, publizitatea, zalantzan jartzekoa da horrek benetan uzten duen ekarpen ekonomikoa. Edozelan ere ez dago horren inguruko datu zehatzik. Kruzeroek gure kostaldean sortzen duten kutsadura eta horrek ingurumenean duen eragina ere kontuan hartzekoa da. Askotan aipatu da, Gurutzontziak dira garraiobiderik kutsakorrena alde nabariarekin. Milaka kotxe baino azufre toxiko gehiago izurtzen baditute bataz beste. Isuriko bazuko eremuak sortzen ari dira herri eta hiri handienetan autorik gabeko eguna ospatu berri dugu, baina Getxon milaka kotxe baino gehiago kutsatzen duen ibilgailuak erakartzen saiatzen ari gara. Gurutzontzien terminalen kargatzeko sistema berria jartzeak ez du esan nahi, inondik inora, Gurutzontzien ingurumen eragina desagertuko denik. Azkenik, kruzeroen eragin soziala ere aipatu behar da. Mundu mailan hedatzen ari da turistifikazio eta gentrifikazioaren inguruko kezka, turismoak hiri eta herri batzuetan bertako bizilagunen bizitza kalitatea okertu duelako. Argi dago, Getxo ez dela Bartzelona eta edota Venezia, baina hemen ere momentuz zenbat eta gehiago hobeto filosofiarekin jarraitzen dugu norabide horretan. Uda honetan bertan ikusi ahal izan dugu Gurutzontzietako autobusek Algortako erdigunean eta metro geltokian sortutako pilaketak eta arazoak. Eta gurera etortzen diren kruzeroak ere eragina dute, Bilboko zazpikaleetako gentrifikazio prozesuan esate baterako. Bizitatu leku bat, baino ez ezagutu, dekoratuak sortu, besterik ez. Aurten, markak hautsi dira Gurutzontzien turismoari dagokionez. Baina asmoa da azten jarraitzea eta eredu honetan sakontzea. Arestian aipatutako ondoria kontuan hartuarik. Horren erakusgarri da Hamburgon ospatu berri den Gurutzontzien topaketan Bilboko portuko agintaritzak parte hartu izana. Getxoko kaia saldu eta kruzero gehiago gurera erakartzeko asmoz. Non egongo da muga? Badote dago mugarik.
Norabide horretan ere ulertzen da Getxoko kirol portuan kruzeroekin lotutako hotel berria irekitzeko proiektua. Portu agintaritzak iragarri duenez, hotelak 4 izar, 180 gela, 8 solairu eta 26 metroko altuera izango luke. Horrek kostaldean sor dezakeen inpaktu bizualarekin. Euren helburua Getxoko kaia honpor bihurtzea da. Hau da, gurutzantziak irten eta heltzen diren portua langile eta turiste kruzerora igorretik bertan lo egin dezaten. Beraz, hotel hau gurutzantziak bultzatzen jarraitzeko estrategiaren baitan kokatzen da. Horretarako araua aldatu behar bada ere, helburu horretarako egiten ari den bezala, kirol portuaren erabilera aldatu eta salbuespenak ezarriz. Dena, gurutzantzien zerbitzura egongo den eta inpaktu bisual handiago izango duen azpiegitura bat egiteko. Egoera honen aurrean, onoko mozio proposamena aurkezten diogu Getxoko osoko bilkurari. Getxoko udalak eskaera egiten dio Bilboko portu agintaritzari gurutzontzien turismoa sustatzeari usteko nazioarteko azoketara bizitak, publizitatea eta sustapen politikoak bertan behera utziz. Getxoko udalak eskaera egiten dio Bilboko portu agintaritzari Getxoko kaia gurutzontzien honpor bihurtzeko asmoak bertan behera usteko. Getxoko udalak alegazioak aurkeztuko dizkio Bilboko portuko zerbitzu gunea antolatzeko plan bereziaren aldaketa puntualari. Getxoko kaian eraiki nahi duten 26 metroko altuera izango duen hotelaren proiektua gelditzeko. Zeharkako bat dauka Partido Sozialistak. Kurketara, pasako zara, mesedez? Eskerrik asko. El Ayuntamiento de Getxoko udalak bere konpromisoa berresten du, bideragarria, sostengarria den turismoa bermatzeko edota Euskadi 2030 politikaren baitan. Gure udalan ez dugu lehentasun gisa gurutza ontzien turismoa eta beraz ez dugu alde egingo horrelako handikotze azpiegituren alde. Eta PGU-an jasotako puntua berretxiko dugu. Udal plenoa konpromesoa hasten du kode etikoa babesteko, nazio batuek berretsi dutena, eta horrela turismo sostengarri bat bideratzeko. Udal plenoak ukatzen du enozen iniziatiba plan edo ekintza o helburu hauekin batez datorrena. Bai, onartzen dugu. Defentsara orduan. Bai. Bueno, egia zateko posten gaitu zeharkako jasotzeak eta ikusten dugu, nahiza ezakigu mozioa aterako dena da ez, behintzat honen inguruan eman behar den eztabaida eta gurutzontzien turismo eredu zaharkituaren inguruan iritziak aldatzen doa zela, eta horrek albiste onak ekartzen dituela erakusten digu. Baina mozio honetan, gurutzontzien inguruaz hitz egiten ari gara, eta baita ere udalak edo Eusko Alderdi Jeltzaleak pentsatzen udala beraiek direla, egiten dituzten adierazpenak edo egiten dituzten transparentzia gardentasun falta izugarriaz ari gara. Azken aldi honetan entzun izan dugu hotelaren inguruan. Baina hotelaren inguruan ez da hitz egin behar zen tokian. Naiz da portu agintaritzak aurkeztutako txostenean esan, hitz egin behar den toki horretan, Elabra Getxo Kirol Portua elkartean, adostasuna zegoela hotelarekin. Eta hori ez da eman. Eztabaida hori ez da eman. Entonces, aquí también estamos hablando de una cuestión... Eta horregaitik hemen gardentasunaz ari gara.
guk ez dugu getxo nahi gurutze ontzia jasotzeko. Ez heltzeko, ez irtetzeko, ez pasatzeko. Ze gu inork ez du asaldu edo frogatu honek aberastasuna dakarrenik. Eta ez soilik getxorik baita Euskadirieri. Eta aberastasunik baldin badakar nola banatzen da. Inork ez du hau frogatu. Baina ikerketa internazional guztiek frogatzen dutena da gurutza ontziak atzerakadan edo eta berankadan dagozela sostengarritasunari dagokionez. Eta noski oso kutsagarria dela, kutsagarrienetariko bat. Hau ez du inork zalantzan jartzen eta horregaitik posten gara eztabaida zabaltzen doalako, baina gardentasuna ere aipatu nahi dugu hotelari dagokiona. Ez dagoelako gardentasunik, ez da egon inon. 2024an kontzesio kontratu berria edo garatzen ari zena Abragetxo kirolportuarena, non plenoko talde guztiak bat kenduta kontseilari bat duten, hor aurkeztu zen dokumentuta deiturikoa Getxo Honport, eta hor zen hotela aipatzen, gaur aipatzen dena, baina are gehiago, eraikinak ezin zirela aldatu aipatzen zen dokumentu hortan, eta hau oinarri bat izan zen geroko lizitaziorako, portuaren kudeaketarako. 2024an, urriak 10ean, nik zera galdetu nuen hotelaren inguruan, eta sozietatearen lehendakariak zera esan zuen, aukera bat zegoela hotel bat eraikitzeko, hori kontutan hartzen zela oinarrian zegoen legean, baina inork ez zuela momentuan eskatu. Beraz, badirudi hau ez dela egian. Ze lizitaziora dagoenako proposamen batzuk aurkeztuak ziren. Eta behintzat besteak frogatu beharko ditugu, baina bik dagoeneko proposatzen zuten hotel bat eraikitzea. Gerenteak edota duen posizioa duela, Abragetxo kirol portuan, ikusten dugu hor gezurra esan zuela kontseiluan. Hau 2024ko urriaren 10ean. 2025ean administrazio kontseiluan galdera berdina egin nuen eta Álvaro González zinegotziak zera esan zuen. Gizarteak ez duela eskaerarik horrelako hotel bat martxan jartzeko. Eta beraz, hitzen literalerarira jotzen badimo dugu agian egia zen. Baina errealitatea estaltzea brena agerikoa da. Zerbitzu horrela deitutako dokumentuan jasota baitago hotel bat instalatzea modu konsensuatuan egin dela. Konsensuatu dela implikatutako eragile nagusiekin. Bilboko autoridade portuarioa eta baita ere Getxoko Abragetxorekin. Hau da, kontua da noiz konsensuatu den eta hau zergaitik estali den beste talde politikoei. Dokumentuak zera dio gainera. Ez dira, dokumentu honek ez aurkeztu dena bai ingurumen inpaktuari dagokiona. 2025ean aurkeztu zena diputazioan. Horrek esaten du Getxok... ¿Por qué se ha mentido? Baina galdera da, zergaitik esan dira gezurrak kontseiluak, zergaitik alkateak ez du ezerrean eta azken momentuan udal edota pleno osua ordezkatuk esan duten alde daudela zergaitik horren beste iluntasun. Eskerrik asko, beste norbaitek. Benito jauna. Sí, nuevamente, gracias, señora alcaldesa. Bai, behin ere, sektore turistikoa benetan patata bero bat bilakatzen ari da eta handiagotzen ari den arazo bat. Getxon ere errealitate bada. Eta bisitariak izatea ez da arazo bat edo eta horrek sektore ekonomiko bat abiaraztea. Ez, esan bezala, gurutze ontzien sektorean zalantzan jartzen dut, txostenek ere ala egiten duten bezala, baina arazoa zera da turismoa izatea gure ehun ekonomikoaren alde egiteko proposamen bakarra, eta gainera kontutan izan gabe horrek duen eragin negatiboak gure udalaren egunerokotasunean. Duela gutxi kanpaina bat ikusi nuen, eta
modu simple batean azaltzen zuen arazoa. Arazoa ez da turismoa, turistifikazioa da. Greenpeaceen kanpaina bat da. Turistifikazioaz asko hitz egin dugu pleno hontan, duela gutxi guk aurkeztutako mozio batekin horrela pisu turistikoak gehiago kontrolatzeko, beraz, ez naiz asko luzatuko puntu hontan. Baina 26 metroko hotelaren proiektuan zentratu nahiko nuke. Zaila da honetaz hitz egitea testu ingurua kontutan hartu gabe. Portu deportiboa zuek EAJ-tik martxan jarritako proiektu bat da, hainmaika diru horretara baliatu duzuena, ez? Eta egia da hasieran izan zuela, ez, tiroia, baina ikusi dugu geroz eta dekadenteagoa dela portu hau, bizitza geroz eta gutxiagoekin eta eskaintza geroz eta gutxiagoekin zerbitzu eta aisialdiari dagokionez. Egoera hontan, portu deportiboa edo kirol portua berantzkoan dago, eta orduan zuek azken ideiarekin etorri zarete. Edota lizitadoreak, proposatutakoa, esandakoa, turistifikazioa beste behin ere kirol portuarena. Beraz, turistifikazioa badirudi denaren erremedioa dela. Eta badirudi instituzio guztietan dela gestore txarraren proposamena, hau berao. Berdin du ze instituzioaz ari garen, badirudi ideiak ez dituzuenean zerbait modernizatzeko edo eta sektore ekonomikoei bultzada emoteko gure herrialdean, tira, badirudi magia bezala agertzen dela turifikazioa. Berdin du Getxo, Bizkaiaz edo eta beste lurraldeetaz ari garen. Zein da proposamena? Kirol portua homeport baten bilakatzea eta luxu jateen etxe bilakatzea. Hau bai hau hiperbolea, ez? Getxo banuz dagoeneko askok esan duten bezala. Noski, honek insignia bat behar du edo eta pelotazo bat behar du. Eta hau da, 26 metroko edo eta 180 gelako hotelao. Eta onartzen duzu edo eta sustatzen duzue modua kritiko baten kontutan hartu gabe inoiz honek izango duen eragina. Aipatu genezak adibidez trafikoa zonaldean, ze ez da bakarrik kirol porturako zarbidea, ez dagoena prestatuta. Ez dagoena prestatuta, honek zor dezakeen trafikorako. Aipatu gabe noski ingurumenean duen eragina edota visual, impacto visuala, ez? Nik uste dut, Aurazi Etxebarriak berari gustatuko litzaiokeela horrelako hotel bat begibistan izatea. Zuek izan duzuen argudio bakarra hotel honen alde zera da. Programa dela gure udalerrian hotel gela gehiago izatea. Eta tira, horretarako beste proposamen batzuk egin daitezke. Agian eragin ekonomiko onuragarriago bat izango luketena, pimesak edota hoteletxe txikitxoagoak sustatu, ez? Kalitatezko eskaintza sustake. Ez, zuek hotelazoaren alde egiten duzu 180 gelarekin. Ikusi dugu Bilbon zer gertatzen ari den. Guzti honekin asko Israeleko enpresa handien jabetzak dira, Nix kasu. Tira, proposamena ez da gian hain importantea ez, baizik eta turistifikazioaren alde egitea, eta horrela postal argazki bat egitea, souvenir denda bat irekitzea, eta askoz gutxiago, euskoz gehiagorik ez. Eta zer gertatzen da auzoguneentzat? Oso gutxi. Beraz, mozio honen alde bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Díaz Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, el debate que tenemos aquí... Eztabaida hau ekarri da gaur eta garrantzitsua da. Nolabait, udalerri eredua definitzen duelako. Gaur, eztabaidatuko dugu nola ulertzen dugun udalerria eta lurraldea. Bakoitzak nola ulertzen duen azaltzen ari gara. Alderdi sozialistatik zorroztasunez egingo dugu eta seriotasunez alarmismoetan erori gabe, baina...
Alkate andereak topera defendatu du hotela kirol portuan eta guk ez dugu hori egingo. Gauza bat da defendatzea hotel gaitasuna handitu behar dugula eta beste kontu bat da portu lurzoruan egitea eta kosta legeak kentzen dizuna ematea portu legeak beti ere interes orokorra defendatuz. Ez, homeport izatea nahi da, hori argi geratu da, proiektua aurkeztu delako eta hori ikusi da, sozialistontzat, homeport bat izatea ez da interes orokorra defendatzea Getxoko herritarrentzat. Bestalde, nik esan nahi dut, azkenengo urteotan, areagotu dela gurutza ontzien presentzia eta Euskadin, 3% ez da heltzen gurutza ontzien turismora, begibistakoa den bezala, ez gara ez Bartzelona, ez Venezia, eta horregatik ez dugu nahi eta ez du zentzurik gain dimentsionatzea eta hitzaldi alarmistak pustea, baina tentsio sozialak sortzen ditu horrelako turismoak, ingurumen tentsioak sortzen ditu eta milaka pertsona heltzen direnean batera, kolapsatzen dira espazio publikoak, garraiobideak, zerbitzuak, toki mailan eta ezin dugu alde batera utzi ingurumen kaltea. Gurutza ontziak oso garraiobide kutsatzailea dira, naiz eta bere ingurumen eragina hobetzen den elektrifikatuz bereziki momentu honetan, zeinean kongresuan estatu ituna eztabaidatzen ari den klima larrialdiaren inguruan eta horregatik ez du zentzurik ingurumen aztarna handitzen duen turismoa defendatzea eta gure jarrera argia da. Hala sozialiston ibilbide horrian ez dute lekurik jasangarritasunaren aurka doazen proiektuak, ez da herritarren bizitza kaltetzen dutenak ere. Gurutza ontzien turismoa ez da gure lehentasunak Getxon, ez da alderdi sozialistarentzat eta gustatuko litzaiguke ez izatea lehentasun bat indar politiko guztientzat. Gure apustua beste bat da, turismo jasangarria, inklusiboa, kalitatezkoa, errespetatzen duena ingurua, tokiko ekonomia hobetzen duena eta gure herritarren bizitza hobetzen duena. Hori da gure ibilbide horria, horren alde lan egin dugu. Eta hori egin izan dugu Bizkaian eta Euskadin, zuzenean kudeatuz turismo politikak. Eta hori egiten dugu Euskadi 2030 estrategiaren eskutik. Horren helburua da turismo adimenduna eta bizikidetza eta jasangarritasun helburuak betez. Eta aitzindariak izan gara, hala, kode etikoa onartu dugu eta alderdi sozialista konprometituta dago esparru honekin. Erreferentzia izatean nahi duguna gure udalerrian. Horregatik ez gaude ados, prentsa oharrean alkateak egindako defentsa kirol portuko hotelaren inguruan. Ez gara soilik ari eraikin batez, baizik eta eredu aldaketa batez, lotuta dagoena masifikazioarekin eta eragin handia izango duena hirigintza mailan eta ingurumenean. Proiektu honek aurregaririk gabeko eragina izango du Getxon eta ez dator bat guk defendatzen dugun ereduarekin. Bidaia ikuspegi desberdina nahi dugu eta harago goaz, jasangarritasunetik harago goaz. Hitz egin nahi dugu turismo regeneratiboari buruz. Aldaketa eragile izango dena komunitatearentzat, balioan jarriko duena lehenbiziko sektorea, gure ondarea, gure kultura, gure legatua, gure identitatea. Ez alarmismorik, ez entusiasmorik. Argi geratu da, turismo jasangarria inklusiboa eta errespetuzkoa eta gurutza ontzien turismoa ez da horrelakoa eta ez da lehentesuna. Guk ukatzen ditugu horrelako proiektuak, argi eta garbi. Gure politikaren aurka doazelako eta aurregin nahi diogulako etorkizunari beste ikuspegi batetik eta bai, udaletik alde neurrian lagundu behar diogu ekimen pribatuari eskaintza turistikoa garatzeko, baina kirol portua ez da lekua horretarako. Mila esker. Eskerrik asko. Erortza jauna. Buenos días. Egun on guztioi da eskerrik asko alkate anderea. Berriro ere, hitz egingo dugu gurutza ontzien inguruan. Gaur kirol portuko hotelaren leitmotibarekin, baina autokatzen da. Berriro ere, azpimarratu nahi dugu gure jarrera. Alderdi popularrak defendatzen du homeport izatea Getxo gurutza ontzien hasiera eta helmuga ona da gure udalerriarentzat eta gainera aberastasuna sortuko du eta zalantzarik gabe jarduera onuragarria da gure udalerriarentzat. Hala, Bilduk eta PSE ukatzen dute proposamen oro aberastasuna handitzeko, baina
orain arte bezala ez dute beste aukerarik proposatzen. Badakigu zer ez duten nahi, argi utzi dute maiz, baina zer nahi dute? Zertaz bizitzea nahi dute? Nola nahi dute garatzea udalerri hau? Ez dakigu, misterio bat da. Eta ezin dugu jakin zer nahi duten zentzu horretan, zain gaude, espero dugu haiek azaltzea. Bestalde, egia da hotel plaza gutxi daudela, Getxon, hori hala da. Eta konpondu beharko da Getxo helmuga turistikoa dela kontuan hartuta, baina argi gera dadin. Alderdi popularra erabat aurka dago hotel eredu horren aurrean. Ez dugu inolare babestuko horrelako eraikina egitea, batez ere horrelako altuera izango badu. Nahi dugu argi geratzea ez gaudela ados, ez gaude proiektuaren alde, beste gauza desberdina da, ulertzen dugula kirol portuan egin daitekeela hotel instalazio bat, noski. Dagozkion baimenekin eta administrazio desberdinen jarduketarakin eta bere bermearekin, baina hotel instalazioa bateragarria izan behar da, bere eraikuntza atsegina izan behar da, pasaiarekin bat etorri behar da, altuera basukoa izan behar da eta bere volumetria izan behar da oraingoarekin egokia izango dena eta arrazoizkoa ezin du gainditu eta beti ere legeria betez, noski, administrazio desberdinen bermearekin. Portu dinamikoa eta arina edukitzea eskaintza zabalarekin onuragarria da Gurutzaontzien terminalaren ondoan. Hori oso onuragarria da eta ados nago aztertu beharko liratekeela eta azterketa zehatzagoak egin liratekeela, baina zalantzarik gabe sinergia horiek hor daude. Eta hotela sari garen honetan, gobernu taldeak nahiago izan du esplotazioa ustea hirugarrenen esku, eta logikoa den bezala, bere ikuspegia askoz merkantilistagoa da, eta ez hainbeste soziala edo udal mailakoa. Gure taldetik, gogoratuko duzuen bezala, proposatu genuen hori ustiatzea udal mailan eta Bilduko taldekoei esan behar diet, zuek ez zenuela kasurik egin eta gobernu taldeari utzi zenioten egiten nahi zuena. Erabilera merkantilista ahalbidetuz. Ez dakit nola ez duzuen lotxarik eta harrituta geratu naiz PSeko bozeramaileak esandakoarekin zuek alde bozkatu zenuten esleipen baten aurrean eta esleipen berak aurreikusten zuen hotela alde bozkatu zenuten eta ez esan ezetz akta dagoelako. Ez esan engainatu zaituztela edo zehozer gertatu dela zuek bazenekiten eta nio nintzen kirol portura eta Cerezo jaunak erakutsi zizkidan bizitazioen eredu desberdinak eta horietan guztietan elkorreok esan bezala hotel instalazio bat agertzen zen eta zuek aukera zenuten irakurtzeko nik egin nuen bezala zer egin nahi zen hor eta zer egin nahi zuen enpresa horrek azkenean esleipena lortu zuen eta zuek alde bozkatu zenuten. Ez esan Cerezo jaunak esan zuela edo González jaunak esan zuela. Hala kontseiluan bozkatu zen esleipena eta zuek hori badakizue. Itzuliz orain, Gurutzaontzietara, hori delako gai nagusia, Gurutzaontziek kutsadura sortzen dute eta gauza bera esango dut. Bilboko portua 2000 nautiko baino gutxiagora dago hemendik. Eta horrek zer esan nahi du? Elabra Getxoko guneak mugimendu asko duela eta kutsatuta egon daitezkela bertan urak, bera zer egiten dugu? Itxiko dugu portua, itxiko ditugu portuko enpresak, adibidez Petronor? Nola jango du azkenengoan esan izuen bezala, egin dezagun lan jasangarriak direnak babesteko, baina ez gaitezen itxi garapen ekonomikora. Eta azkenik, azpimarratu nahiko nuke gobernu taldeak egiten duena horien iritziera lantzeko. Eta aglomerazioak egon ziren algortan, bai, hori hala izan zen, improvisazio handia dagoelako eta modu katastrofikoan kudeatzen direlako Gurutzaontziak. Bukatzera noa, adibide bezala, bigarren txandarako utziko dut, ados. González jauna. Bai, egunon. Bueno,
Egun guztioi mozioa aurkezten da eta mozioak nahazten du eta kasu askotan oso demagogikoa da. Batetik herritarrei helarazten die ideia bat, Getxoko udala gaitasuna duela baldintzatzeko interes orokorreko jarduerak. Maila handiagoko erakundei dagozkienak eta gainera Gurutzaontzien turismoaren karikatura egiten du eta hotel proiektuaren karikatura egiten du topikoetara jos. Bat, ez datozenak udal eskumenekin eta berriro ere gogorarazi nahi dut Bilboko portua interes orokorrekoa dela eta portu agintaritzak duela eskumena batzuetan ematen duelako hasten zaigula. Eta aurkakoa esatea faltsutasunetan aritzea eta gezurtzea da. Eta udalak bai parte har dezake eta iritzia eman dezake eta hala badagokio alegazioak aurkez ditzake hirigintza prozesuetan, baina ezin du itsas trafikoa ordenatu eta ezin du erabaki elabran sartzen diren itsasontziak zeintzuk diren erabaki. Eta testuinguru horretan eskatzen digu Bildu geldiarazteko proiektu hori eta Homeport izateko helburua bertan bera usteko ez gaude ados ikuspegiarekin ez da oinarri horiekin ere eta Gurutzaontzien turismoari dagokionez konbentzitu nahi gaituzue ez dela jasangarria masifikatua dela eta kutsakorra dela, baina beste bat da errealitatea Gurutzaontziek ingurumen legeriak betetzen dituzte. Gainerako ontziek baino legeria zorrotzagoa betetzen dute, petroleroak sartzen dira, berdeleroak, kargeroak eta beste ontzi batzuk sartzen dira eta horiek kutsagarriagoak dira eta Bildu soilik dago kezkatuta ontzien 1,5% eta ez gainerako 98%arekin eta hori apur bat inkoherentea dela uste dut. Horrez gain esaten da turistek kolapsatzen dituztela metroa edo busak bezalako zerbitzuak eta argudio hori niretzat ruin da edo ez da batere garbia. Errua bota behar diegu eskerraldetik, Bilbotik edo Durangotik datozen pertsonak metroa betetzen dutelako, garraiobide publikoak horretarako daude, pertsonak mugi daitezen, bisitariak edo bertakoak izan, eta badaude beste topiko batzuk gentrifikazioaren alorrean. Eta ez da trivializatu behar. Leku batzuetan arazoak daudelako, baina Getxon, zintzotasunez ez dauka zentzurik hori esatea ez gara Bartzelona, ez da Venezia ere. Eta gure hiribilbean ez dago mehatxurik, Gurutzaontziak heltzen dira noizbenka eta ordu batzuk baino ez dituzte ematen, eta arriskutsua da horrelako hitzaldietan erortzea, espazio publikoaren gozamena mugatu nahi delako. Hala, eskubide hori ematen du bakarrik izan dezaketela ordain dezaketenek, ezta? Gure aldetik uste dugu Gurutzaontzien turismoa ordenatu behar dela, modu koordinatuan eta modu jasangarrian kudeatu behar dela eta aukera bat dela. Jarduera ekonomikoa sortzen du, gure nazioarteko irudia indartzen du eta horrela pertsona askori ematen di aukera gure lurraldea ezagutzeko. Egia da, aukera hori artikulatu behar dela merkataritza, ostalaritza, garraiobideak, ondare kulturala kontuan hartuz eta horretan lan egiten dute da inplikatutako administrazio desberdinak. Baita Getxoko udala ere orain arte behintzat. Kirol portuko hotelari dagokionez argitu behar dira honako puntu hauek. Udalak bere legegintzaldi planean esan du asmoa duela ostatu eskaintzan ditzeko eta ez da apeta bat. Gaur, 196 logela baino ez ditugu, 100 baino gutxiago eta hori ez da bateren nahikoa gu bezalako udalerri batentzat. Kontuan hartuta erakargarriak garela eta kontuan hartuta zer nolako jarduera dagoen hemen asteburuetan ere bai. Hala, hotelak horri erantzuten dio eta ez da mega azpiegitura bat Gurutzaontzien zerbitzurako Bilduk esan duen bezala argitalpen bat erabiliz esanez ingurukoarekin konparatuko dela, 42 metro inguru izango dituen. Dibertsifikatuko du gure bisitariak hartzeko gaitasuna eta gainera tresna bat izango da Getxora heltzen direnek aukera esan dezaten hemen geratzeko, hobeto ezagutzeko gure udalerria eta bertakoak eta horrela aberastasuna sor dezaten tokiko ekonomian. Egia da, Kirol portuko plan bereziak volumetria handia aurreikusten duela, 26 metroko altuera, horregatik alegazioak aurkeztuko ditugu, bermatzeko paisaiarekin integratzen dela behar bezala, diseinua errespetuzkoa dela, eta ingurunea zaintzen dela, baina ez dugu onartzen alarmismoa, ez da proiektu itzia edo mugiezina, baizik eta antolamendu urbanistiko bat alda daitekeena etorkizunean eta bide batez. Kirol portuko agintaritzaren kontseiluan onartu da eta hor alderdi sozialista ere badago. Bestalde, ez da zuzena esatea kosta lege horratu dela. Hori juridikoki ebatzi du estatuko abokatutxak eta
horrek erakusten duena da desinformatzeko interesa dagoela. Etorkizunea begiratu behar dugu handizaletasunez, handi naiz. Eta turismoa askotarikoa eta jasangarri izan behar dela defendatu behar dugu. Eta horrek ez du esan nahi bizikalitatea hausian jarriko dugunik, baizik eta abaguneak aprobetxatuko dugula. Hala, gurutza ontziak egon daitezke, familiak etor daitezke, hoteletara, bizitariak etor daitezke, ondartzetara, eta gure ondareaz gozatzera. Eta horiek guztiek dira realitate beraren parte, udalerri irekia, erakargarria eta enplegua sortzeko gai. Beraz, denbora amaitu zaizu. Gero jarraituko dut, ados, eskerrik asko alkatea. Lo primero que va a hacer... Lehenik eta behin azalduko dut zein den EH Bilduren posizioa kirolportuari buruz. Ematen du alderdi popularrak naiz eta mila aldiz esan ez duela kontuan hartzen, naiz eta normalean gezurretan ibiltzen diren. EH Bilduri txapuza bat iruditzen zaio kirolportua Elkarrekin Podemosek esan bezala bere hasieratik eta bere kudeaketari dagokionez eta inbertsio bat egin behar bada txapuza horretan, ez dugu nahi, baina nahiago dugu inbertsio bat egitea enpresa pribatu batek eta ez udalak, entitate publiko bezala beste lehentasun batzuk dituelako. Hori hain simplea da, hori bezain simplea da. Bigarrenik, gezurretan ari zara. Guk ez dugu edo ez genuen esleipena babestu emakida, babestu gezurra da. Hirugarrenik, dokumentazio hori ez da aurkeztu kontseiluan. Nik mania daukat paperak gordetzeko Diogenes daukat agian, bai, bale, baina emandako dokumentazio guztia daukat 2016tik. Dokumentazio guztia bildu dut. Ez da aurkeztu. EAJak demagogia esan du. Demagogikoena da gezurrak esatea edo esan ez diren gauzei erantzutea. Hori da demagogikoena kasu honetan. Eta arazoa ez da beste bizitari batzu deskubidea duten edo ez gure zerbitzuak erabiltzeko. Turistifikazio masiboko eredu batek eragiten du jende volumena hain handia izatea ezen zerbitzuak ez diren gai erantzuteko. Turismoa bestela egikaritzen bada denok garelako turistak eta denok bideratzen dugulako zerbitzuak ez dute kolapsori baina planifikatzen ez denean kolapsoa dago eta hain zuzen ere arazo horri egin behar diogu aurre. Eta gero esaten da honako hau. Guk badakigu udalak ez duela eskumenik, hain zuzen ere, udalari eskatzen diogu kirolportuko agintaritzari jotzeko eta esateko honport ez dugu lanai eta egin dezakeena alegazioak aurkeztu. Eta ez da portu agintaritzaren erabakia, ez da baizik eta estatuko portuen agintaritzari dagokiola eskumen hori eta erabaki hori. Hori da gauza bakarra. Bide batez, agintaritzako presidentari dagokionez esango nuke EAJak proposatzen duela. Orain arte, Ricardo Barkala izan da EAJak proposatutako pertsona, orain ez da. Eta Bizkaiko Foru Aldundia zuen esku dago ere bai, eta Bizkaiko Foru Aldundiari dagokionez bide batez, urtarrilaren 30ko argitalpenean esaten du Bizkaiko Foru Aldundiak beharrezkoa dela aldatzea eta ezin dela onartu 26 metroko altuera eta zer egiten du portuak egindako txostenak zer egiten du? Ez dio jaramonik egiten Aldundiari eta mantentzen ditu metro horiek, 26 metro horiek mantentzen ditu oraindik ere. Eta hotel plazak behar direla? Asteburuetarako? Beno, ez dugu esango plazak behar ez direnik, baina kontua da, ez horrela, hori da kontua, eta hotel plazak behar dira, bale. Baina udalerri honetako guztiak izan behar dira 4 edo 5 izarretakoak, edo egon daitezke 2 izarretakoak, edo egon daiteke beste motatako ostatu mota. Horren inguruan ez da ez ere esaten, justifikatzen da esanez, plazak behar direla egin dezagun, baina gauzak ondo pentsatu, mamotreto hori, soilik dator bat, gurutzaontziekin eta ez da egokia leku horretarako eta zuek, hori egin duzue eskutatuz kontseiluari naiz eta alderdi popularrekoak esaten duen ezetz. Egin direlako galdera zehatzak eta galdera horietan ukatu delako hotelaren existentzia. Díaz Anderea. Bueno, yo responder Nik erantzun nahi diet gauza batzuei. EAJak esan du, ez dugula eskumenik parte hartu behar dugula eta iritzia eman. Eta inzuzen ere hori egiten dugu hemen. Taldeok parte hartzen dugu eta iritzia ematen dugu. Eta gaur egiten ari gara hori mozioaren inguruan eskatzen da alegazioak aurkezteko zentzu horretan eta hori egiten ari gara gaur. Hain zuzen ere alderdi popularrak esaten du proposamena oso argia dela. Nik zalantzak ditut, baina zer esango dut. Lege esparruaz ari gara eta lege esparruak ez du baimentzen aldaketarik egin gabe. Baldin eta horrek justifikatzen badu interes orokorra, lehenbiziko fasean gaude,
aldaketa proposamen bat dago, plan berezia aurkeztu da Aldundian eta hori aldatzeko fasean gaude, eta ikusiko dugu nondik doazen gertakariak eta berriro ere azpimarratuko dut. Esaten du ez dugula proposamenik. Bai, noski, badugu proposamen bat. Noski, badugu proposamen bat. Turismo regeneratiboa, ez bizitzea turismoa eta ez neurtu behar izatea bere eragina modu negatibo batean, baizik eta aukera bat bezala. Hori da gure proposamena, kasu honetan, helmuga turistikoa gure udalerria da, eta gure helburua da hori hobetzea turismoaren bultzadari esker. Eta inbertitu nahi dugu ondarean, eta hori egiten ari gara, eta hori defendatzen ari gara. Hala, funtz oso garrantzitsuak datoz. Espainiako gobernutik Punta Begoña galerietan inbertitzeko, eta hori egiten dugu zentzu kulturalean. Balioan jarri nahi dugu ondare industriala, kulturala, gure gastronomia, gure merkataritza balioan jarri nahi dugu, kalitatezko turismoa nahi dugu, hori defendatzen dugu, berez. Proposamena daukagu eta proposamen hori turismo etikoak babesten du eta Nazio Batuen erakundeak babesten du. Lehen azaldu dut, agian ez dut ondo azaldu. Ez esan proposamenik ez dugunik, badugu, baina noski. Zuek proposatutakoaren eta EAJ proposatutakoaren desberdina da. Hori bai, hori argi dago. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Elorza jauna. Ados, partez parte joango naiz. Todos los consejeros de la sociedad Sozietateko kontseilari guztiok aukera izan genuen proposamen guztiak aztertzeko. Lizitazioko proposamen guztiak aztertzeko aukera izan genuen. Zer gertatzen da, portura joan behar dela, jesarri behar garaan, totxo garrantzitsu batzuk irakurri behar dira, eta ikusi behar da, funtzean, proposamen desberdinak daudela, eta lau proposamen horietan elkorreok gogorarazi bezala, hotel proposamen bat zegoela, hotel mota desberdinak ziren, baina hotela aurre ikusten zen lau proposamen, eta baina zer gertatzen da. Joan behar dela kontseiluetara, eta kontseiluak baino lehen prestatu behar dela kontseilua, eta kontseilua prestatzea zer da? Ba, irakurtzea bozkatuko dena, gero kontseilura bagoaz, eta abstenitzen bagara, ez dugulako irakurri hori trampa da, horrek ez du balio. Joan behar da, lehenago, irakurri behar da, bozkatuko duzuna, enteratu behar zara, eta gero, abstenituko zara, edo ez. Kasu horretan, abstenitzea zen nolabait babestea, hotel bat zegoelekuan beste zerbait proposatzea. Eta hori egin zuen Alderdi Sozialistak proposamen bat bozkatu zuen, jakinda hor hotel bat egingo zela, gero esan dietela, eta ez dietela zehaztu, zuk bozkatu zenuen paper horren aurrean eta Eusko Jaurlaritzaren profilaren baitan ikus daiteke. Abstenitu zineten ez irakurtzeagatik uste dut. Bai, noski, nahiago dugu udal mailan ustiatzea. Arraroa da. EH Bilduk dana publikoa izatea nahi du, eta horregatik, kanpo lizitaziorik ez duenez nahi, eta udal mailan dana esplotatu nahi duenez, arraroa da, orain, Kirol portuan nahi duzuelako sozialagoa izatea, parte hartzaileagoa izatea, baina ekimen pribatuarekin egin nahi duzu, harrigarria da, nik publikoa izateko eskatzea Kirol portuan eta zuek publikoaren defendatzaile nagusiak zarela ekimen pribatua defendatzea eta guztiak eta pribatua nahiago izatea, merkantilista dela kontuan hartu, eta raroa da hori, bai. Gauza gehiago esango nituen, gurutzaontzien kudeaketa katastrofikoa da, algortan gertatu zena, udan onartezina izan zen. Eta, kontseilu bat izan genuen, sustapen ekonomikoari buruz, eta dumina bat jarri zenuten, 2 puntu bakarrik eraman zirelako turistei buruz, eta bai, ez dakiz ere egiten duten Zugazarte etorbidearen erdian suediar asko inora hurbildu gabe, galtzen dira suediarrak, noski, kale asko gaituta daude autobusak pasatzeko, autobusak egoten dira mesedetako kaleetatik, kale nagusitik, estuenetatik autobusak doaz, eta bai, turistak arrapaletan utzi ditugu bota, eta ikusiko dugu galtzen diren eta ez duten molestatzen. Horrela, klaro, noski, kaosa sortzen da, eta horrela beste adibide asko eman genitzake, hobetu behar dugu gurutzaontzien kudeaketa. Turistak egoteak aukera asko ematen digu, eta gure udalerria turistikoa da, batez ere, gustatu zuei ala ez gustatu. Eta turismo regeneratiboarena erridikuloa da. Zer da hori turismo regeneratiboa? Ridikuloa da hori entzutea. Ez dakit, engainatu nahi gaituzue eta horrela geratzen nahi duzue behitu zer esan duen. Sandez itzela da, eta ez dakit zuk zure postuarekin nola azaren gai hori estateko. Markatu. Eskerrik asko, Elorza jauna.
Beste norbaitek? Sí, González jauna, zeure. Bai, besterik gabe. Ñabardura bat egin nahiko nuke. Kirol portuko proiektuari buruz, eredua gora bera, iritzi bat eman da. Esan da, kosta legeak entzen diguna, portu legeak emango digula, eta estatuko abokatutxak zeo zer esaten du kosten eta portuen gatazkari buruz, eta honakoa esaten du hitzez hitz. No resultan aplicables al ámbito espacial de 140.000 metros cuadrados vinculado a la modificación puntual del Plan Especial de Ordenación de la zona de servicio del puerto de Bilbao relativa al puerto deportivo de Guecho en tramitación, con independencia de la existencia del mismo de las áreas puntuales delimitadas en la ADEU. Lo digo para que Eta zer esaten dut, norberak jakin dezan non gauden eta zein den gure eremua dagokiguna. Aldaketa proposamen honen inguruko txosten guztien aurrean alegazioak egingo ditugu, eta aldeko txostena jaso dute eskumena duten administrazioen aldetik, eta desadostasuna egon denean horrela ebatzi da. Beraz, begibistakoa den bezala, udal bezala, guk alegazioak aurkeztuko dizkiogu planari. Plan bereziari alegazioak aurkeztuko dizkiogu. Eta besterik gabe, eskerrik asko. Eskerrik asko, beraz, bozketara pasatuko gara. Aldeko bozkak, Elkarrekin Podemos, PS Euskadiko Ezkerra eta EH Bildu kontrakoak, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Lau bozka dituzte hemen, Quisiera intervenir por alusiones. Hitz egin nahiko nuke berriro ere alusioengatik. Esandakoa absurdoa dela eta uste dut deskalifikatzen dela hitz horiekin, eta sandez hitza eta respetu handiagoa eskatzen dut hitzaldietarako. Ez dut esaten EAJko bozeramaileagatik, baizik eta Alderdi Popularreko bozeramaileagatik. Ez du irainik esan du eskuartzea sandez bat izan dela. Niri egin dit aipu bat, eta esan duea nola den posible nire postuan horrelako gauzak esatea. Nik uste dut berbideratu behar dugula eztabaida. Agian ez daki zer den turismo erregeneratiboa, baina informa dadila proposatzen diot. Honen inguruan, mesedez, nik uste dut bakoitza espresatu dela, bakoitzak badaki zer esaten duen, eta ze zentzuetan esaten duen, eta besteak nola hartzen ditugun gauzak eta zer idazten dugun. Eskerrik asko. Horrengo puntura basatuko gara. Eunda batgarren puntua. EH Bildu taldearen mozioa, lorezaintza zerbitzua publikatzeari buruzkoa. Zeinek irakurriko du, Bildosola jauna? Bai, azken hamarkadetan argi geratu da zerbitzu publikoen privatizazioak eta azpikontratazioak ondorio kaltegarriak ekarri dituztela, bai langileen baldintzetan, bai zerbitzuaren kalitatean, bai eta diru publikoaren erabileran ere. Privatizazioaren ondorioz diru publikoa enpresa pribatu gutxi batzuen esku uzten da, eta horrek aberastasunaren banaketa eta herritarren zerbitzuen kalitatea kaltetzen ditu. Getxoko lorezaintza zerbitzuaren kasuan horren adibide argia da. 2022ko martxoan ez deitu zen kontratua, 2026ko martxoan amaituko da eta aukera dago urtebetez luzatzeko. Bitarte honetan, hainbat gertakari nabarmen izan dira. 2024an, langileek 100 egun baino gehiagoko greba egin behar izan zuten beren eskubideak defendatzeko. Greba horretan, lehenengo 50 egunetan udal gobernuak ez zuen inolako bitartekaritza lanik egin. Zerbitzuaren kalitatea oso eskasa izan da eta enpresak zigorra jaso ditu. 2025ko maiatzean eta ekainean zerbitzua ez emateagatik kanonaren faktura zuzendu behar izan zituzten. 2025ko uztaileko batzordean, zerbitzuaren zinegotzi ardurenak aitortu zuen zerbitzua aztertzen ari zirela eta aukera gisa mahai gainean zeudela plegu berriak egitea edo municipalizazioa abiaraztea.
Hainbat aldiz eskatu dugu udal gobernuak azterketa integrala egin dezala. Ea zerbitzuaren kudeaketa publikoa udalerrientzat errentagarriagoa den ikuspegi ekonomikotik ez ezik, baita ikuspegi sozial, ingurumen eta kalitateko alorretan ere. Horregatik guztiagatik, honako akordioa ontzat ematen dut, honako akordioa eskatzen diogu osoko bilkura honi. Bat, zerbitzua publifikatzeko asmoarekin, udal gobernua beharrezkoa diren azterketak egingo ditu bideragarritasun azterketa ekonomikoak eta juridikoak barne. Azterketa ekonomikoa kontuan hartu beharko ditu aberastasunaren banaketa, zerbitzuaren kalitatea eta langileen lan baldintzak irizpide hauek kudeaketa ereduen konparaketan aintzat hartu behar baitira. Bi, zerbitzuaren publifikazioa eta berreskurapena aztertzeko eta bide egokiak erabakitzeko lantalde politiko-teknikoa sortuko da, sindikatu guztien ordizkariek ere parte hartuko dutelarik, beranduenez, abenduaren 31 baino lehenago. Eta 3, aipatutako lantaldearen lanak eta aipatutako azterketa urtebeteko epean bukatua egon beharko da, eta ondorioz eta hola badagokio publifikazio egutegia ezarriko da. Horretuko duzu, defentzan? Bai. Pizkat errepikatu gonez mozioan azaldutakoarekin, baina, ez da berria mozioan eskatzen duguna, aspaldiko eskaria dau, eta benetan horretan sinisten dugulako berriro ere ekarri dugu. Gaur egun udalak daukan kontratu handienetarikoa dau, eta uste dugu ezin dela hala eta hola inertzia eskudeatu. Uste dugu esan bezala, puntuetan esan bezala, azterketa sakon bat behar duela. Azken urteotan ikusi bezala, azpi kontratazioak arazo larriak ekarri dizkio udalari, langileek izan ere greba egin izan dute azkenengo urtean, eta mozioan aipatu bezala, egunez luzatutako grebak bakarrik azkenengo momentuan izan zuen udalaren partetik nolabaiteko komunikazioa, eta hori gure ustez oso larria da, eta horrek argi eta garbi erakusten du egoera honetan buelta bat eman behar zaiola egoerari. Orain, plegu berria direla eta ez direla, langileak aurreko osteguneko informazio batzera da hurbildu ziren, eta zuzenean eskatu zieten hitzordua arloko zinegotzi arduradunari, Iñigo Urkizari zuzen. Eta gehiegitan gertatzen den bezala udal honetan, berriro ere, ez dakit jokaldiren bardean, ez zien hitzordua eman. Hauek aurrean izan da, ez zitzaion ondo iruditu hitzordua ematea. Eta gainera, nolabaiteko eskapismoa edo horrelako jokaldia erabiltzen, nire pertsonarekiko ni han ez nengoen, gezurra bota zituen. Eta hau da, eredua, udal gobernuak erabiltzen duen eredua edo jokatzeko bidea. Egia esan, bosti porta zaio nola kudeatzen den udal honetako dirua eta nola dauden langileen baldintzak eta nola prestatzen diren udaleko zerbitzuak. Eta guretzat hau oso larria da, baina tamalez ez da berria udal gobernuaren jokabidean eta ez da berria udal gobernuaren daukan kudeatzeko eran. Kontratu begira, orain esan bezala, mozioaren irakurketan esan bezala, azkenengo usteiko lurraldeko batzordean, zinegotzi arduenak esan zigun, aztertzen ari zirela zer egin kontratuan. Baina, egia esan guk, edo gu ez gara fido, eta susmoa dugulako garbiketako kontratuarekin egin zen bezala, kontratuan nolabait zeharo aldatzea, bai zerbitzuaren kalterako, eta bai ikusien bezala langileen kalterako. Ez gara sartuko legeen historioetan, baina legeak ahalbidetzen du kontratuari buelta ematea, eta uste dugu aukera badagoela mozioari onarpen emateko. Beraz, argi geratzen da, ez dela soilik aukera tekniko bat, uste dugu bete behar politiko eta juridikoa dela, gauzak ondo egitea udalerri honetan, eta askotan esan dugun bezala, publifikazioak abantaiek izan ditzake. Bai ekonomikoak, diru publikoaren erabila eraginkorragoa izan daitekeela, bai sozialak langileen lan baldintzak hobetu daitezkelako eta lan baldintza duinak ekarri aldituztelako,
eta bai biztanlegoan bezeetan, izan ere biztanlegoak zerbitzu hobeago batekin jasoko luketen zerbitzua, hobea izango litzateke eta ez gaur egun jasotzen ari den zerbitzuaren parekoa. Beraz, azaldutako guztiagatik espero dugu zuek eta ere bai Alderdi Popularrak mozioaren alde egitea. Eskerrik asko. Benito jauna. Sí, gracias. Bien, desde verano... Bai, aurten udatik galdetu izan dugu lurralde batzorrean hilabetero kontratu honengatik. Amaiera da eta hurbiltzen ari zelako. Eta argi utzi genuen gure aldeko jarrera, publifikazioaren aldekoa. Beraz, babestuko dugu mozioa. Baina zera aipatu nahiko genuke, faltan bota dugu honelako lantaldeetan eta aipatzen den lan guzti honetan, ez mozioan jasotzen dena, ez dagoela plantillaren errepresentazioa, ez? Guk emendakin gisa txertatu dugu. Zehazki, faltan bota dugulako, besterik ez. Zenbait hausnarketa. Mozio honi lotuta eta gai honi lotuta. Henik eta behin ez dugu ulertzen, zergaitik strukturala den zerbitzu bat beti kontratazio bidez bideratzea enpresa pribatuen eskutik. Kontratazio publikoa noski hor dago eta zilegia den bide bat da, zerbitzuak edo eta bestelako estaldurak jasotzeko, baina lorezaintza oinarrizkoa da beti behar izango duguna eta udalaren kompetentzia edo eskumen bat da gure erregimen lokalaren legean jasotzen dena eta lilean baita ere. Bigarrenik, zoritxarrez, aurtengo adibidea oso ona da. Emaitza, kontratazio publikoaren emaitza, guztiz txarra izan delako lorezaintzaren sektorean langileak, egun egon behar izan ziren greban. Enpresa ez zuelako haiekin inongo akordio edo eta elkarrizketa ireki nahi. Defizientzia larriak ere aipatu izan dira langileen kudeaketaren alorrean eta asko delitu izan daitezke baita ere lan eskubideen kontrakoa. Hau, guzti hau, argitu beharko litzateke agian auzitegietan. Eta orokorrean jentea ez dago gustora eskaintzen ari den zerbitzuarekin, enpresak eskaintzen duen zerbitzuarekin, baita ere oposizioaren taldetik, baina baita ere jentea ez dago pozik udal alorrean zerbitzuak adierazi bezala. Eta hau kontutan, euki beharko genuke zerbitzua benetan txarra delako, bajak ez dira estaltzen, faktura batzuk ez dira ordaindu, lanak ez direlako egin. Beraz, uztailean batzordean galdetu genuen eta esan ziguten txosten bat garatzen ari zela, ikusteko kontratazioaren bidearekin jarraituko zen, edota bir municipalizazio bat egongo zen zerbitzoren nik. Ilusoa agian, baina itxaropentsua eta pentsatzen nuen txosten bat jasoko genuela, teknikoek sinatua, eta ilusio edo eta itxaropen horrekin irailean berriz ere galdetu genuen ikerketa honen alde. Eta esan ziguten ikerketa egina zela, analisia egina zela, baina ez zegoen inongo dokumenturik atzean. Eta 3 hilabete behar izan ziren ondorio batzuetara heltzeko, nahiko peregrinoak diren ondorioak. Tira, argudioak edo argudioa berez bakarra eman zelako, zerbitzua publikoa balitz esaten zen, ez, zaila izango zela ordezkatzea bajak. Edota denboraldiari lotutako zaitasunak. Barregarria iruditzen zait argudio hau, zerbitzu estali duen enpresak ez duelako berez, halako bajarik kubritu esaten zuen, ez zuela langilerik topatzen, eta tira, baieztapen hau nahiko zalantzagarria da, eta subkontratazioa erabili behar izan du, ez, beste langileena, eta, langile hauek etorri izan dira, getxoko lan erropa gabe. Tira, hau ez da serioa argudio, eta hala ere kesgarria da guretzat atzean txosten hori ez egotea, aipatu egin zena.
arazo berdina brigada municipaletan gertatu halko zen eta ez da gertatzen. Noski, funtzionamentua aldatu daiteke lanpoltsena, zerbitzu hau estaltzera bidean. Baina agerikoa da ere badaudela formula juridiko anitzak zerbitzu hau eskaintzeko modu publiko batean, adibidez, udal kudeaketa propioarekin edota bestelako organoak sortuz, edota sortuz medio propio bat. Hau da, beharrak estaltzeko 11 modu daude. Gure ustez hau da behar dugun bidea, publifikazioa, lore zaintzaren alorrean. Horrela, subrogatuko zen plantilla osoa, legeak eskatzen duen bezala, eta kalitatezko zerbitzu bat eskainiko zen horrela, lan baldintza duinak bermatuz, eta irizpideak modu zuzenean aplikatuz ez, hemen udal plenoak adosten ditugunak, adibidez nola kudeatu parkeak, eta bar. Hau da behar dugun aukera, eta beraz, mozioa babestuko dugu. Díaz Andrea. Alkate Andrea, bueno, desde el Partido Socialista... Alderdi sozialistatik, zer adierazu nahi dugu, eztabaida hau ez da berria, noski ona ekarri dugu, eta EH Bilduk hemen aipatu du publifikazioa, zerbitzu publikoena, eta aukera hau baliatuz, zer esan nahi dugu, zailtasunak egon direla lola zaintza kontratuan, eta uste dugu haiek erabili dutela hau ate bat irekitzeko guretzat trascendentala dela gurean dugun arazoa ebasteko noski. Aurten edo azken hilabateetan eguneko greba bat izan dugu, eta hiritarren artean sentsazioa dago, nun ezin den lan guztia estali, eta hau, ez du postasuna piztu noski. Eta guk esan bezala denon kezka bat da, baina beharko genuke testuingurua ipaztea. Lore zaintza zerbitzua listazio bidez eskaintze da, pribatua, duela markada bat, egonkorra izan den plantilla baten bidez, subrogatu izan dena, esleipen bakoitzaren ostean, hau profesionalak dira, badute esperientzia, eta badute konbenio zehatz bat, hitzarmen zehatz bat, 2014tik martxan dagoenak, eta zeinak haien lan baldintza duinak bermatzen dituen, eta zerbitzu hau oso ondo baloratu izan du gure herritargoak duela gutxi arte. Gaur egungo arazoak soldataren kontuan testuinguratzen dira, eta hor greba hasi zen, luzea, ez direlako adostasunak lortu soldataren eguneratzearen inguruan. Eskatzen dutena, noski, zilegia da, ez dute haien erosmen ahalmena murriztu, baina greba honen ostean bai ikusten da zerbitzuen kalitatea behera doala, eta guk analizatu beharko genuke zer dagoen oinarrian, parte guztiak entzunez. Batzuk lotzen dute absentismo maila altu batekin. Tira, guk datu falta dugu guzti hau ebaluatzeko esateko, ea absentismoa gaur egun handiagoa den, ea oinarrean strukturazko arazoak dauden, edota zerbitzua oso murriztua delako, ez da beharreko lan volumenerako, edota lankarga modu ezberdinean banatzen delako gaur egun. Gure ustez, gaur egungo banaketa bisitatu beharko litzateke, azken urteetan aldaketak gertatu direlako, interbentzio gunetan, aldez aurretik gertatu ez direnak, eta egia da udalerriaren zenbait zonaldetan kontzentratu egiten dela lana, aurreko urteetan bakarrik epe batzuetan zentratzen zena. Eta beraz, uste dugu beharrezkoa dela banaketa modu berdinzaleago batean egitea, horrela kalitatea lortzeko. Alderdi sozialistatik premisa argi bat daukagu. Ez dugu zalantzan jartzen plantillaren profesionaltasuna, dedikazioz aritu izan da, eta errekomendu soziala izan duen azken urteetan, eta orain azetu beharko genuke zorroztasunez zer gertatzen ari des, eta nola hobetu. Horregaitiz publifikotasunaren eztabaida bai legitimoa da eta interesgarria, baina ez du erantzuten mahai gainean ditugun arazoei zerbitzu ez da hobeto edo okerrago eskainiko soilik enpresa pribatu batek eskaintzen duelako, guk markatzen ditugun baldintzapean baitago, edota guk egiten badugu, ez da hobetuko gure langile propioekin estaltzen badugu. Gure ardura zein da, estandarrak
berriz ere lortzea, hori da herritarrek espero dutena eta merezi dutena haiek zerrak ordaintzen bai dituzte. Eta ondorioz, analizatu beharko litzateke absentismoa, eta zerbitzaren dimensionamentua, hobetu beharko litzateke antolakuntza, edota baldintzak, lankargen banaketa edota lan eremuak ere berrikusi beharko lirateke, eta entzutaren alde gaude, dakitenak entzutaren alde, eta hau da ardura duen eremua edota plantilla, eta horrela saiatuko gara kalitatea eta estabilitatea lortzen. Gure ustez, publifikazioa gaur egun ez da arazoak ebasteko bidea, edo ez erreala, eta guzti horregatik momentu hontan ez dugu proposamen hau babestuko. Eskerrik asko. Muchas gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate anderea. EH Bildu presenta una moción... EH Bilduk mozio bat aurkeztu du non publifikatzea eskatzen den, lore zaintza zerbitzua. Tira, orain publikoa izan behar da. Elkarrekin Podemosek esan du, hasieran kontu batzuk faltan botatzen zituela, eta guk kontu berbera. EH Bilduko mozio guztietan bi kontu aipatzen dira, lantalde bat sortzea eta euskara prioritarioa izatea. Tira, hemen euskararena ez dute aipatu, ez da hitzartzean, ez da testuan ere ez. Hasteko argi dago lore zaintzaren kudeaketa ez dela ona. Hau ikusten dugu gure egunerokotasunean eta hala transmititzen dizkigute ere hiritar askok. 2022ko urtarrilean aipatu genuen, pliegoak ez zituela gure beharrak estaltzen udalarenak, eta beraz, udal taldeak pilak jarri behar ditu, haiek esan arren lanean dabiltzela, hilabeteak aurrera doaz eta egoera ez da hobetzen. Eta atentzioa deitzen digu udal taldeak banau gloriatzen da bilela, haien proposamenean. Haiek diote, administrazio publikoa herritarren alde jarri behar dela. Haiekin beti elkarlanean eta eragile sozialekin elkarlanean. Baina gero, ez dira gai, EH Bilduk esan bezala, ez dira gai batzeko langileekin, zerbitzu hau garatzen duten langileekin. Bestalde, mozio proposatzen duen, taldeak esaten du enpresa pribatuak direla gaitz handiena. Baina hemen ironia bat dago, aipatu du dagoeneko aldarri sozialistak, duela 10-20 urte lore zaintza erreferente bat zen Getxon, Posik geunden eta harro. Baina momentuan inork zuen jartzen zalantzan enpresa pribatuen kudeaketa. Eta EH Bilduk ez du nahi lizitazio prozesu bat martxan jartzen, eta nahi du guztiz publikoa esatea, bai, guztiz eskubidea dute, hori proposatzeko. Baina Getxok alkatetza duen udalerrietan ere ez da hala egin, hau ikusi izan dugu, kontu berdin hau etxe bizitza hutsegen asuntoarekin. Kontratantaren txostenetara jotzen baldin badugu, eta Getxon zailtasunak ditugu, informazioa tepatzeko, hemen kontratante perfilan ikusten dugu, EH Bildu gobernuan egon den duenan, lizitatu egiten dela, lore zaintza zerbitzua. Adibidez, 2012ko apirilan, Donostian, hor EH Bildu zegoen alkatetzan. Kontratua 4 urtekoa izan zen, luzagarria 2 urte gehiagoz. Hau da, ez zegoela inongo intentziorik publifikaziorako. 2024an, sopelana. 3 urteko ejekuzioa eta 2 prorroga egiteko aukerarekin. EH Bilduk ez zuen publifikatu lore zaintza, sopelan. Galdakanon. Hemen EH Bildu azken 6 urteetan egonda alkatetzan eta zerbitzuaren lizitazioa 4 urtekoa izan zen. Hemen ere ezen publifikatu zerbitzua edota intentziorik egon Berdina, Argorraga, Atxandio edota Lekitxoken. Beraz, inkoherentzia falta ikusten dugu mozio hontan. Udal gobernuak ez du betetzen zerbitzua hobetzeari dagokionez, baina mozio honek ere ez du arazoa ebasten eta ez du laguntzen, eta hemen udal taldeak edo gobernuak arrazoia du, batira, zailego izango litzateke langileak
ordezkatzea alor publikoan, pribatuan baino. Horregaitik gure taldeak zera ulertzen du, noski. Udal taldeak eta lore zaintza hobetu behar da, eta bere kudeaketa, baina hala eta guztirez kontra bozkatuko dugu. Muchas. Urkitza jauna. Eskerrik asko, Alkate Andrea. Egunon guztuei, puntu honetan, lorategiak eta berdeguneak mantentzeko zerbitzua udalaritzako aukera planteatu da. Iraganean ja errepikatu da eztabaida da. En primer lugar, según las sales, quería contestarle al portavoz del... Lehenik eta behin EH Bilduren zinegotzari erantzuna nion, bertan plantillako batek hitz egin zuen eta galdetu zuen ea nor ordezkatzen zuen eta zera eskatu zuen nirekin zita bat. Zure bidez eskatua. Nik esan nuen hori ez dela egokia, beste bide batzuk zeudelako eta tira problematika honekin hainbat auzokide edo herrikide jasotzen ditut. Hau argitu nahi noen, egoera horrela gertatu zelako, eta grabazioetan jasota dago. Eta abia puntutzat hartuta, guztiok partekatzen dugula, herritarrei zerbitzurik onena eskaintzeko helburua eta gainera hori modu eraginkor eta iraunkorrean egitea. Naiz eta zalantza asko sortzen zaizkigun, hemen dauden taldeen helburu komuna hori den. Baina datuak argi daude, handiak edo eta txikietan EAJaren esku daudenak edo EH Bildurenak esan bezala, hemen normalean externalizatu egiten da zerbitzua eta arrazoi errez bategatik egiten dute, ze zerbitzua konplexua da. Eta ez da soilik bedarra mostearen lan bat, makinaria espezifikoa behar da, langile teknikoak, kontrol fitosanitarioa, hainbat legedia bermatu behar dat, eta agilitate asko ere behar da. Kudeatzean plantillak adibidez bajak, udaroa eta bar. Hau guzti hau eztabaidatu izan dugu. Komisioan eztabaidatu dugu. Eta horregaitik ez dugu publifikazioaren alde egin eta bai zerbitzua externalizatzearen alde. Batez ere zerbitzu hau egunerokotasunari erantzun behar dionean. Gure ustez hau egingo bagenuke ez publifikatu, beharko genuke plantilla handi bat izan, ekipo kostosoak erabili, eta gainera beti bermatu estali egiten direla bajak eta honek, kostu altu bat ekarriko lukeen. Eta hemen arrisku bat ikusten dugu, ezinez bermatzea zerbitzu bat herritarrek behar dutena. Kontratazio esternoak aldiz segurtasun gehiago ematen digu eta flexibilitatea. Pliegoak argiak izan daitezke, kalitatea eskatu aldugu, eta kontrol bat jarrik hau betetzen den ikusteko. Eta horrela, edozein egoeretan zerbitzua bermatuko dela jakin. Hau, horrela, errezagoa da kostuak aldez aurretik jakitea. Zera, esan nahiko nuke, externalizatzea ez da kontrola galtzea. Edota zerbitzu okerrago bat ematea. Udalak arauak ezarri behar ditu eta fiskalitatu zerbitzua. Eta hobekuntzak txertatu noski. Berdintasunaren aldetik, inguramenari dagokionez, edota bestelako kontuei dagokionez. Ez da kontu ideologiko hutsala, baita praktikotasunari erantzuten dio. Gure kaleak eta plazak horrela beti egongo dira zainduta, kalitatez eta sostengarritasunez. Eta gainera, zentratu ahal izango gara, benetan gure kudeak eta zuzena garrantzitsua den alorrean. Eta kontratua amaitu aurretik, guk ikusten dugu aukera onena dela dagoeneko duguna. Horrela bermatzen delako zerbitzua gure herritarrei eta etorkizuneko ikuspegia duelako. Guk ordezkari instituzional bezala erantzun errealistak eman behar ditugu. Eta gure herritarrek espero dutenai erantzuna eman behar diogu. Kontrakoa izango da. Eskerrik asko. Eskerrik asko, beste norbaitek. Bai, Bildosola jauna. Bai, nahiko labur. Entzundakoak espero nituen, hori betiko kontua da. Baina,
Ez dakit mozio irakurri duzuen, badakit publifikazioarena guk esaten dugunean, uste duzuela gaudela publifikazioaren alde edozerren gainetik, baina mozioan bertan eskatzen dugu zerbitzua planifikatzeko asmoarekin udal gobernua beharrezkoa diren azterketak egingo ditu, bideragarritasun azterketa ekonomikoak eta juridikoak barne. Hau da, eskatzen duguna mozioan ez da esnatu behar eta zerbitzua publikoa izan, da azterketa egin, bai juridikoki eta bai ekonomikoki bideragarritasua edo bideragarria den ikusteko. Y sí, tienes razón, Gonzalo, que... Eta noski, Gonzalo, arrazoi du, enpresak ez dira gaitz bakarra edo eta absolutua, baina enpresek duten deriba ez, horrelako lanak estaltzen dituztenak zein da? Benefizioa bilakatzea ez, utxalki eta ez zerbitzu eskaintza, adibidez, garbiketa zerbitzuarekin zer gertatzen ari da. Badakigu, hau ez dela modu egokian estaltzen ari. Atzean dauden enpresak soilik onura ekonomiko bat bilatzen dutelako. Kontrolaren arira, denok, eztabaidetu izan dugu, udalak daukan aukera kontratu bat kontrolatzeko edo zerbitzua kontrolatzeko, udala zerbitzu zuzena ematen baldin badu, kontrola izan dezake, kontrol zuzena dauka. Udalak enpresa baten bitarte zerbitzua ematen badu, ez du kontrol zuzena izaten. Eta askotan, bai Elkarrekin Podemosek eta bai guk eskatu dugu, nola daukaten komunikazioa enpresekin, eta zete dute, edo arazo daude langileak eta enpresekin, eta udalak izaten digu, hori da enpresa eta langileen kontua. Beraz, zerbitzu zuzena baldin badaukagu, kontrola hobea izango da eta zerbitzua hobeago izango da. Eta gainera, hemen entzun izan ditut, adibide batzuk EH Bildu gobernatzen dituen hirietan. Bai, Galdaka hone EH Bildu daramatza 6 urte gobernatzen, baina ez dakizu ea hor hasi diren azterketa egiten. Ez dakizu ze beste arlotan jarri duten lehentasuna eta orain agian hasi dira egiten azterketa zerbitzua publifikatzeko. Hori da jakin behar dena, eta ez jakintasunaren gainean ezin dira horrelako gauza bota. Eta gainera, sartzen zarenean gobernu batean 40 urtez eredu bat egon dena oso zaila da egun batetik bestera gauzak aldatzea. Beraz, gauzak ez jakintasunez ezin dira esan. Beste norbaitek gehiago? Benito jauna? Sí, gracias. Hombre, ahora se han dado algunos argumentos más en contra de la... Bai, hemen beste ideia batzuk ez, partekatu dira publifikazioaren kontra, baina niretzat zerbait da harrigarria ez. Adibidez, baso gintzaz ari garenean edo eta natur espazioen zaintzaz ari garenez, bertan diputazioak badu medio propio bat, adibidez, basalan. Baina jardinen eta zuhaitzen kudeaketarako udaletan harrigarria da udalak ez izatea zerbitzu publiko bat. Hau beti izan da harrigarria niretzat. Eta espero dugu zerbitzu honen kudeaketa ez izatea baselanaren bezalakoa ze tira, hori ere bada meloi handi bat. Niretzat zerbitzua hobea litzateke publikoa balitz, lehenik eta behin bermatuko litzateke negoziazio mailan bi parte jartzea. Baina gaur egun egoera kontuten izan da, ez da gutxi, gainera onura industrial ere gutxituko litzateke. Bestalde, ikuskaritza bat eta zuzenketa bat egingo zen, momentuan emango zena eta orduan ez genuke kontrol bat egin behar izango, faktura bat bidali, gero ikusi benetan zerbitzua bete den edo ez, hau da, hau prozesu konplexu bat da eta atzeratu egiten da zerbitzu zuzen baten ematea. Eta laugarrenik, ez dugu itxaron behar lizitazio berri bat garatzea, ez? Ze beti kudeak eta modu ezberdinak planteatzen diren hemen udalean. Aurreko legegintzaldian adibidez irizpideen aldaketa proposatu genuenean zera esan zitzaigun. Itxaron hurrengo pliegora, batira zerbitzua publikoa izango balitz, ez dugu beste pliego bat itxaron behar, edota beste faktura bat itxaron behar, edota enpresarekin beste bilerari itxaron behar. Eskerrik asko, beste norbaitek?
Bozketara pasatuko gara orduan, aldeko bozkak, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu. Kontrakoak, Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta honez beste 102. puntura pasatuko ginateke, Elkarrekin Podemos udal taldearen mozioa, hutsik dauden etxebizitzei OHZ-aren errekargua aplikatzeari buruzkoa. Procedo a leer. Jarraian mozioa irakurriko dut. Berriki, argitaratu dira Getxoko herritarren beharren eskarien asebetetxe mailaren eta pertzepzioaren ikerketaren emaitzak. Bertan, etxebizitza udal jardunaren lehentasun nagusia izan behar dela adierazten da. Gure auzokideen bigarren kezka nagusia ere bada etxebizitza bereziki 18 eta 45 urte bitartekoentzat. Inkestak agerian uzten du ere herritarrak ez datozela bat udalaren apoaren egungo politikekin, ez da etxebizitza berrien eta etxebizitza babestuen arloan egindako lanarekin ere. Arrazoiak badituzte horretarako, izan ere legegintzaldiaren erdia igarota, oraindik ere ez da etxebizitza arloan inolako neurririk hartu. Egia bada ere maiatzean udaleak utzi dauden etxebizitzen errolda eguneratzeko mozio bat onetsi zuela, eta udal fiskalitatea eguneratzeko lantalde bat osatu zuela, akordioaren exekuzioa gehiegi luzatu daiteke. Bien bitartean berriki eguneratutako tresnak ditugu eskura. Euskadiko beste udal batzuetan indarrean urteak daramatzatenak. Ondasun higiezinen gaineko zergari buruzko 4/2016 foru araua berriki eguneratu da 2/2025 foru arauarekin. Horren bidez, Bizkaiko lurralde historikoaren tributazio sistemaren berrikuspen fiskalerako neurriak onartzen dira. Modu horretan, Bizkaiko lurralde historikoko udalei eskumena ematen zaie hutsik dauden etxebizitzei 150ko errekarguak aplikatzeko. Foru arauak berak honako hau zehazten du gainera. Aintzat hartuko da egoitza erabilerako higiezin bat bere egoitza edo bertan bizi direnen egoitza izango dela ondasun higiezinen gaineko zergan sortzapen egunean ala jasota baldin badago bizi den udalerriko erroldan. Azaldutako guztiagatik, Getxoko udalaren osoko bilkurari egiten diogu erabaki proposamen hau. Getxoko udalak ondasun higiezinen gaineko zerganen 4/2016 foru arauaren 10/9 artikuluak albidetzen duen aukerako errekargurik handien aplikatuko die subjektu pasiboaren edo alokatu dutenen edo erabileraren lagapena jaso duten hirugarrenen egoitza ez diren egoitza erabilerako ondasun higiezinen gaineko ordenantza fiskalei. Paso a defenderla. Jarraian mozioa defendatuko dut. Dakizuen bezala eta mozioan esaten den bezala gainera zerga arloan, martxoan, 2025an akordio bat sinatu zen, eta berritasunak ekarri zituen horrek eta Bizkaiaren kasuan, arau horretan jasotzen dira nobedadeak, eta nobedade horren barruan bat zegoen bereziki. Aldatu da OHZ-aren inguruko foru araua, eta horrela, udalek aukera daukate errekarguak handitzeko utzik dauden etxe bizitzen kasuan. Hau da, 150 arte igo daiteke errekargu hori, eta neurri hori sinplea da eta azkar aplikatzeko modukoa gainera. Hala, legegintzaldiaren hasieratik guk errepikatu izan dugu hori egin behar dela, naiz eta ez dugun lortu hori benetan aplikatzea. Argudio bezala, momentu batean, azaldu zen zenbatekoa oso txikia zela eta aplika liteken errekargua ezin zela izan 150 baino handiagoa eta hortaz ez lukeela eraginik izango. Hori zen aitzakia edo arrazoia eta eztabaidan sartu gabe horretan edo hori eztabaidatu gabe naiz eta ez nagoen ados, orain araudiak errekargu handiagoa egiteko aukera ematen du 150 arte hain zuzen ere, eta hori horrela konponduko litzateke. Bigarren argudio bezala, behin baino gehiagotan osoko bilkuraret honetan esan da zailtasunak izan ditzakela udal bateek ziurtatzerakoan etxe bizitza bat utzik dagoela. Baina zailtasun hori gehiago dagokio utzik dauden etxe bizitzen kanonari eta halabeharrezko alokairu neurriei. Hori dana jasota dago etxe bizitza legean eta ez dagokio hainbeste OHZ-aren errekarguari. Izan ere, bide batez mozioan esaten den bezala, araudiak jada jasotzen du nola ziurtatzen den etxe bizitza bat utzik dagoela. Hain zuzen ere, erroldaren bidez. Labur bilduz, badaude 3 kontu zeinetan ados egon gaitezkeen. Lehenik eta behin, etxe bizitzaren egungo prezioak
arazo bat sortzen du gure gizartean eta gure udalerrian bereziki, eta datu asko daude hori erakusten dutenak. Ni zentratu naiz berriki emandakoetan, asebetetze mailaren inguruko inkestan emandakoetan, baina datu asko daude eta argitaratzen diren bakoitzean ikusten dugu hori hala dela. Bigarrenik, egoera honen aurrean, gizarte larrialdiko egoera honen aurrean, utzik dauden pisuak, aprobetxatu gabeko aukerak dira, horiek etxeak izan daitezen beste familia batzuentzat, eta azken finean hori etxebizitzarako eskubide subjektiboa betetzearen aurkadoa, eta hirugarrenik eta azkenik, nik uste dut, ados egon gaitezkeela etxebizitzaren arazoa konpontzeko aukera izan behar dela faktorean itzeko, ez dago faktore bakarra, ez dago konponbide bakarra gure, ez da konponbide paregabea, baina izan beharko litzateke beste neurri batzuen parte aldi berean aplikatuko liratekenak, eta neurri horien baitan zalantzari gabe sartu beharko litzateke OHZ-aren errekargoa. Hala, hortik abiatuta, ez dugu uste zentzuduna denik atzeratzea gehiago neurriak hartzeko momentua batez ere kontuan hartuta simpleak direla. Horrek bakarrik eskatuko luke aldatzeko gure OHZ-aren inguruko ordenantza eta gurutzatu beharko lirateke datuak erroldarekin, besterik gabe. Eta proposatzen duguna ez da kontraesankorra inventarioak eguneratzearekin. Bateragarria da, martxan jarri dezakezue mahai politiko hori, noski, ekimen horiek ongi etorriak izango direlako, baina legegintzaldiaren hasieratik ez dugu neurririk hartu etxebizitzaren arloan eta zeo zer egin behar da. Etxebizitza plana esaten da oraindik ezin dela egin. Gune tentsiodunak udalerrian ez, kanona ez da ere, etxebizitza bulegoa ez da. Proposamen horiek egin izan dira. Eta horien guztien aurrean ezetza erantzuten da. Beraz, galdera da, orduan zer? Orduan zer, esaten da apoaren zain gaudela, baina apoa ikusiko dugu noiz heltzen den eta ikusiko dugu nola geratzen den edo nola gauzatzen den irigintza garapena aporren baitan. Eta egia da, onartu zela aldaketa partziala pisu turistikoentzat eta diru laguntzak onartu zirela utzi dauden etxebizitzaren alokairua sustatzeko, baina momentuz hori aurrekontu partida besterik ez da 25ko aurrekontuetan eta horrez gain ez dago besterik. Hau larria da, zergatik. Getxo atzean geratzen ari delako beste udalerri batzuekin alderatuta. Inguruko gainerako udalerri beste zeo zer egiten ari direlako eta neurriak aplikatzen dituztelako ordenantzak eguneratzen ari dira, 150 arteko errekargoa aplikatzeko eta badaude gainera beste udalerri batzuk gune tentsiodunak adierazi dituztenak eta bar. Beraz, egoera ikusita eta egungo inguruabarrei jarraiki ez da aukera bat, gure bezalako udal batek neurririk ez hartzea zentzu horretan, esan duen bezala, simpleak direlako eta azkar aplikatzeko moduak. Eskerrik asko, primero... Eskerrik asko, lehenik eta behin eskerrik asko Elkarrekin Podemosi osoko bilkura honetara ekartzeagatik, osoko bilkura honetara esan bezala gai hau eztabaidatzeko aukera. Foru arauan zerga erreforma bat egin da EAJaren, PSeren eta Elkarrekin Podemosen akordio bati esker. Eta gogorarazi behar da, akordio horri esker pasatu ginelako OHZ-aren errekargua 150 izatetik 150 izatera. Eta egia da, erreforma hau ez dela bakarrik heltzen, horrekin batera badaude beste neurri batzuk, sozialak direnak eta etxebizitzarekin lotuta daudenak, eta horien guztien helburua da gaztei emantzipazio aukerak ematea eta aukerak ematea etxebizitzarako kolektibo zaurgarriei, indarkeria matxistaren biktimei, desgaitasuna dutenei, adinekoei, guraso bakarreko familiei eta baliabide gutxiagoko familiei. Neurri horien artean nabarmendu behar dira indartutako hobariak alokairuan etxebizitza jartzen dituztenentzat eskuhartze publikoko programen bidez eta horrez gain babeseko etxebizitza sustatuko da alokairura begira. Gaur eztabaidatzen ari garen mozioa zentratzen da neurri zehatz bat OHZ-aren errekarguan etxebizitza hutsei eta ez da lehenengo aldia honen inguruan eztabaidatzen duguna, hemen 24ko urrian eztabaidatu genuen honen inguruan EH Bilduren mozio batekin orduan 150koa zelarik errekargua eta gure jarrera ez da aldatu ordutik ona. Guk uste dugu beharrezkoa dela eztabaida, baina zorroztasuna eskatzen duena gaur estresna giltzarria daukagu eta hori da utzik dauden etxebizitzen dekretua Eusko Jaurlaritzarena, horrek zehazten du zer den utzik dagoen etxebizitza bat, zeintzuk dira horri ikusitako kasuak, epeak, bermeak eta gainera jasotzen da aurreti asko entzunaldi izapidea jabearentzat.
beharrezkoa da 2 urtez egotea utzik etxebizitza justifikatutako kausarik gabe eta hasi behar gara gure ustez ikertzen alik eta lasterren errealitate hau eta hasi behar gara eraikitzen udal errolda. Gu uste dugu hori bere bizikoa dela. Orain arte etxebizitza hutsari buruz hitz egitea egiten zen, baina estimazioetan oinarrituta. Orain bermatzailea den esparru bat daukagu eta zorrotzagoa dena. Hala, utzik dauden etxebizitzen erroldaren zain gaude, etxebizitza saila konprometitu zen udal honetan hori egitera eta osoko bilkura honetan konpromiso hartu genuen errolda hori egitera, zeharkako emendakina onartu zenean hori egin genuen maiatzean, eta datu horiek gabe, datu objektibo horiek gabe, goiztiarra da 150ko errekargoa aplikatzea berez. Ziurazki, neurria ez da bidezkoa izango gure herritar askorentzat ez badugu errolda. Bestalde, alderdi sozialistatik jarraituko dugu defendatzen bi tresna ditugula. Batetik daukagu OHS-etaren errekargoa eta bestetik daukagu kanona utzik dauden etxebizitzei aplikatzeko. Eta bateragarriak diren arren, kanona eraginkorragoa izan daiteke gure kasuan. Zergatik? Definituago dagoelako, bermatzaileagoa delako eta zergetik kanpoko bere izaerak bilketa aukera ematen duelako eta OHS-etaren bidez bildutakoa banatzen delako sail guztietan eta ez etxebizitzaren eremuen soilik. Testu inguru honetan abstenituko gara, balioan jarri nahi dugu neurria, akordio politiko baten parte delako eta gu horren parte garelako, baina une honetan uste dugu erantzukizunez jardun behar dugu, lehenik eta behin errolda behar dugu, hori berebizikoa da, gero prozedura aplikatuko dugu utzik dauden etxebizitzen dekretuak esarri bezala, eta gero kanon baten alde egingo dugu, mugiarazteko utzik dauden etxebizitzak alokairu ordaingarri baterantz, eta azkenik balioan jarri nahi dugu premiazko neurrien legea. Eusko Jaurlaritzak sustatu duena. Hor, neurria jasotzen dira utzik dauden etxebizitzak mugiarazteko, arautzeko pisu turistikoak, arreta emateko ostatu edo egoitza zaurgarritasunari eta horrez gain lankidetza tresna berria jasotzen dira administrazioen artean. Hori da, ibilbide horria gure kasuan eta argi daukagu. Zerga fiskalak, zerga neurriak uztartu behar dira beste neurri batzuekin eta ezin dugu ahaztu garrantzitsuena edo bere bizikoa dela etxebizitza duinerako eskubidea bermatzea. Paperean onartuta dagoena, baina zoritzarrez errealitatean lortzen ez dena gure egoera larria delako eta etxebizitza larrialdia oso larria delako kasu honetan. Mila esker. Beste norbaitek, bai, Larrakoetxea Andrea. Bai, egunon. Guk mozioaren alde egingo dugu, aipatu den bezala guk ere neurri zehatz hau ekarri genuen iazko urrian, eta, esango nuen ia oraingoan sorte handiagoa zeneukaten mozio hau aurrera ateratzeko, gurean, esan den bezala kontra mozkatu zutelako, PNV-ek, PSek eta PPek, esango nuen zilegia zela iritzi aldatzea, baina ematen du, naiz eta abstentzioak eman borondatea, ez dela guztiz argia edo. Jakin badakigu mozio honetan planteatzen denak bakarrik ez duela gure udalerriko etxebizitzaren arazo larria konponduko, behin baino gehiagotan esan dugu, arazo konplexuek neurri konplexuak behar dituzte, mota eta norabide askotako neurriak, eta hainbat esparrutan eragiten dutenak. Baina herritarrek erakundeen gandik espero dutena ez da soluzio miragarririk, baizik eta konpromisoa eta borondate politiko argia arazoari aurre egiteko, arazoari heltzeko. Eta hori da gure ustez proposamen honek daukan indargunerik handiena. Badakigu neurri honek urtean gutxi gorabehera gehienez 250.000 euro inguruko bilketa ekarriko lukeela eta ez dela nahikoa izango arazoa konpontzeko. Ez da etxebizitza hutsak masiboki mobilizatzeko ere, baina bai norabide bat eta jarrera bat markatzeko eta herritarrei mezu argi bat bidaltzeko. Eta mezua izango litzateke pertsona guztientzako etxebizitza sarbidea bermatu nahi dugu eta horretara goaz. Esan bezala neurri honekin bakarrik ez da arazoa konponduko,
Baina OHZ aplikatzen bada, era berean obaria kontemplatzen badira, alokabiderekin hitzarmenak berrikusten badira, etxe bizitza hutsak alokagai jartzeko kanpainak egiten badira, etxe bizitza hutsen erregistroa eguneratzen bada, etxe bizitza publikoei erabateko lehentasuna ematen bazaie, alokairuen prezioak mugatzeko egon daitezken aukerak aztertzen badira, orduan bai, hasiko ginateke hitz egiten, prest gaudela, etxe bizitzarekin daukagun arazoari aurre egiteko eta gure konpromisoa argia dela. Borondate politikoa batez ere PNV-ri eskatzen dioguna, benetako solaskidetza eta negoziazioa. Oinarrizko eskubideekin ezin da politikoki jolastu, etxe bizitza hutsen gaineko OHZ eta errekargoa ez da neurri berria, aipatuen bezala, aspalditik dago aplikatzeko aukera, eta gure tamainako udalerri batzuetan dagoeneko martxan jarri da. Gainera, EAJ gobernatzen dituen herrietan. Ez da neurri erabakigarria izango, aipatuen bezala, baina bai ezinbesteko urratsa eta benetako borondatearen froga. Eta amaitzeko mozioan ere aipatzen delako eta Alderdi Sozialistako bozeramaileak aipatu duen bezala, joan den maiatzean etxe bizitza hutsak mobilizatzeko mozio bat aurkeztu genuen eta onartua izan zen, adostu zen, eta orain arte ez dugu gaia berriro atera, konfiantza jarri genuelako momentu horretan eta tartea usteko lan bat aurreratu zedin, ez dugu berririk jaso, ordutik, orduan ez dakigu zeo zer egiten ari den, edo ez. Baina, aprobetxatu nahi genuen aukera birgogoratzeko eta berriro ere gure eskua luzatzeko behar denerako gu ere prest gaudela honetan inplikatzeko. Eskerrik asko. Zurriarek ere gaiuna. Muchas gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate Andrea eta egun on guztioi. Elkarrekin Podemosek gaur osoko bilkura honetara ekartzen du OHZ-aren 150ko errekargua etxebizitza hutsei. Beste ehuneko batzuekin proposamen hau eztabaidatu da osoko bilkura areto honetan eta jakitun gara etxebizitzarako sarbidea arazo bat dela batez ere gazteentzat. Ez dugu ukatuko hor daudelako inkestak udalak egindakoak, organismo desberdinek emandako zifrak, erakusten dutenak alokairu prezioak igo direla, eta barluze bat, baina proposatzen duen neurria gure ustez ez du efektu positiborik alokairuan. Eta hau esaten dugu, badaudelako datu nahikoak egiaztatzeko, eta proposamena abestu dutenek esaten dute, OHZ-aren errekargoa aplikatu den kasuetan, ez delako lortu nahi dena, ez da eskaintza handitu eta ez dira prezioak murriztu alokairuaren merkatuan. Hala, errekargoa aplikatzen duten udalerri batzuetan, prezioare gehiago igo da, beste udalerri batzuekin alderatuta. Beraz, ez dago efektu positiborik ikusi dugunagatik gogorarazi genezake, etxe bizitza mailan, etxe bizitza plana bederatzikoa dela, 2009koa, EAJak eta PSek sinatu zuten eta etxe bizitza batzuk hitzeman zituzten, baina oraindik ez dira eraiki, atzerapena itzela da. Eta horregatik, hain zuzen, uste dugu besterik gabe OHZ-aren errekargoak efektu positibo bakarra izango lukeela. Udalkutzan izango luke efektu positiboa. Getxon argi dago etxe bizitzak behar direla. Hobekuntzak egin behar direla lorezaintzan eta kirol instalazioetan. Aparka leku gehiago, poliziaren presentzia handiagoa edo hiribusa. Baina ez da diru gehiagorik behar. Hala, diruzaintzako geldikin abenduaren 31an izan da, eta esan behar da zifra zehatza, 58.800.000 gutxi gora bera. Hori da, diruzaintzako soberakin abenduaren 31an. Iaia, 59 milioi euro egon dira diruzaintzako soberakinean. Beraz, bestalde ez dugu ikusten alokairuko eskaintzan dituko denik, izan ere, jabe handiek edo esain handiek edo inbertsio funtsek getxon ordaindu beharko dute 500 euroko edo 600 euroko kanona, hori izango da zifra, rekargoa urtean hori izango da, inbertsore handientzat, 400 euroko OHZ-tan 600 euro izango lirateke urtean, 600 euroren truk ez dute alokairuan jarriko bere etxe bizitza jabe handiek edo inbertsore handiek, horiek dira zifrak, azken finean, eta bai noski, etxe bizitzez ari gara, ez manzio ez edo jauregi ez. Eta gure ustez, etxe bizitzaren egoera hobetuko da lankidetza publiko-pribatua sustatuz, promozioak eginez, etxe bizitza sozialekin eta pizgarri fiskalak emanez eta zigorrak ez esarriz jabei. Horretarako, udal organismo bat behar da, etxe bizitzaren eraikuntza
sustatzeko udalerrian, bai babesaren eremuan, bai etxebizitza sozialaren eremuan, eta indargabetu beharko litzateke etxebizitza legea. Aho batez onartu zuen hori diputatuen kongresuak joan den astean, horregatik guztiagatik gure alderdiak aurka bozkatuko du mozio honetan. Mila esker. Bueno, parece repetitivo ya insistir. Errepikakorra da esatea bai getxon dagoen arazo nagusia edo gizarte bezala etxebizitzarako sarbidea dela. Errepikakorra da hori esatea. Horregatik ez da lehenengo aldia plenora ekartzen dena mozio bat utzik dauden etxebizitzei eta OHZ-etari buruz. Aurrekoetan bezala berriro ere argudio partzialak eta oportunistak ematen dira. Izan ere, noizean behin berriro ere entzuten dugu melodia berbera, letra desberdinarekin edo egoerara egokituta eta dagokion araudira egokituta, hori da gertatzen ari dena berriki aldatu den OHZ-aren arauarekin. Orain 150 arteko errekargua aplika daiteke utzik dauden etxebizitzen kasuan, eta horraino ados gaude, baina komeni da irakurtzea 10. artikulua ulertzeko zeintzuk diren benetan aplikatuko diren zergak. Eta titularretik harago joateko. Sozialistak esan du bidegabekeriak egin ditzakegula modu arbitrarioan aplikatzerakoan. Arauak errekargua esartzen du eta soilik egin daiteke egiezinetan zeinetan ez dagoen inor erroldatuta. Horrek ez du esan nahi utzik dagoenik. Baliteke alokairu kontratuak egotea baliagarriak direnak eta inor erroldatuta ez egotea. Eta baliteke herentzia baten pisuak izatea eta benetan horrez bizitzea. Badaude beste legezko egoera batzuk eta ohikoak direnak, baina zigorra izango luketenak. Gainera, neurri hau ezin da automatikoki aplikatu, mozioak esaten duen bezala, aplikatu alizateko berebizikoa da OHZ-aren zerga ordenantza aldatzea. Horrek dakarren administrazio prozedura osoa eginez, eta bidezidorrak ez dira inoiz konponbide bat eremu honetan behintzat, eta batez ere funtsezko ora goaz. Eta aurretik hitz egin duten batzuek esan dute ere bai. Udalerri batzuetan zeinetan errekargo aplikatu den, ez du efekturik izan bilketa helburutik harago. Bildu da dirua bai, baina 150 igotzea kirukoiztuko luke bilketa. Eta bai, kasuren batean interesgarria izango litzateke, baina sozialistek esan bezala, kanona interesgarriagoa izan daiteke, lurzoruaren ondarea kudeatzera bideratzen delako, eta zeharka etxe bizitzara zuzentzen delako, baina OHZ-aren errekargoa kutxa orokorrera doa, eta udalen batek postasunez aplikatu zuen, baina ukatu du aplikatzea ez delako baliagarria izan mugiarazteko etxe bizitzak alokairurako eta gainera etxe bizitzaren arazoa ez delako konpondu. Hala, errezeta hau errepikatzea getxon propagandariketa bat da, eta ez politika eraginkorreko ariketa bat, baina gogorarazi behar dugu, etxe bizitzarako sarbidea ez dela horrela konpontzen, ez da OHZ-aren errekarguekin, ikusi dugun bezala eskaintza murrizten dutelako eta gehiago, garestitzen dutelako albada noski sarbidea. Gaur proposatzen dena neurri bat da, esloganean ondo jotzen dio belarriari, baina ez du eraginkortasunik. Horregatik guk proposatzen dugu etxebizitza publiko gehiago, plangintza hobea eta lankidetza gehiago, eta erakunde babes gehiago. Ez dute esango etxebizitza legea gaizki iruditzen zaizkidanik. Gainera akordio bat daukagu osoko bilkura honetan, eta hobe daitezkela legeak uste dute, eta akordio horretan oinarrituta etxebizitza saila egiten ari da esfortzu tekniko itzela, baita juridikoa ere aurrera eramateko lortutako akordioa. Horregatik hain zuzen ere, printzipioz, abstenituko gara mozio honetan. Eskerrik asko. Benito jauna. Perdón. Barkatu, argudio batzuk eman dira eta nire ustez interpretazioak dira partzialak. Eraginkortasuna zalantzan jarri da, ez da erakutsi merkaturatu diren pisua beste udalerri batzuetan, eta nik esan dut jada azalpenean, ez dagoela neurri bakarra etxebizitzaren arazoari aurre egiteko eta utzik dauden etxebizitzen arazoari aurre egiteko. Neurri asko kombinatu behar direlako, HZ eta gehi kanona, gehi bestelako neurri batzuk, horrek guztiak lagunduko luke, hobetzen etxe bizitzaren egoera.
Bestalde, esan da oso kopuru txikia dela. Alderdi Popularreko bozeramaileak kalkulua egin du. 400 euroko HZ eta 600 euro esan du galderina izango balitz bezala. 600 euro niretzat ez da kopuru txikia, nire ustez. Baina sakonago joaten banaiz, eta zenbatekotik arago joaten banaiz, ez dut ulertzen zergatik alderdi jeltzaletik esaten duzuen, sustatu duzuela Etxebidek apur bat gehiago ordaintzea jabei, etxebiden jartzeagatik bere etxebizitza, edo ezak zergatik proposatzen duzuen diru laguntzak ematea etxebizitza gutzen jabei, baina aitzitik ez duzuen errekargoa babesten. Hau da, 100 euro gehiago ematea etxebizitza merkaturatuko badu zuen ustez bai, baina 100 euro kentzea ez dut ulertzen. Hor nik uste dut kendu beharko dituzuela gainetik dogmatismoak, ematen du zergak, txarrak direla eta dana saritu behar dela diruarekin eta diru laguntzekin. 100 euro gehiago eta 100 euro gutxiago gauza bera da edonoren poltsikoan. Askotan, pertsona hauek ordain dezakete. Bere maila ekonomikoa inaltua da esen aukera daukaten etxebizitza bat utzik edukitzeko errentarik sortu gabe. Edo nola ere, jarraituko dugu insistitzen, badakit hau askotan eztabaidatu dugula, baina berritasun bat zegoen. 150 igo da errekargoa, eta uste dut etxebizitzaren egoerak eskatzen duela etengabe eztabaidatzeko. Beste foro politiko bat egongo balitz, honen inguruan hitz egiteko, teknikoki, datuekin eta beste maila batean, oso pozik egingo genuke, baina momentuz ez dagoen ez foro horik horretarako eta ez dakidanez egongo den legegintzaldi honetan horrelako eztabaidak ekarriko ditugu osoko bilkura honetara. Eskerrik asko. Eskerrik asko, beste norbaitek. Eskerrik asko, bueno, en primer lugar, que quede claro... Lehenik eta behin argi gera dadin guk sozialistok ez dugula zalantzan jartzen neurri hau. Esan den bezala, Bildutik esan den bezala, beste neurri bat da, besterik gabe. Beste neurri bat da, eta gure ustez, hori baino lehen beharrezkoa da errolda edukitzea. Momentu honetan, horretan zentratu behar garelako. Esan duen bezala etxebizitza zinegotziak, esan duena horretan lan egiten ari dela. Nik uste garrantzitsua dela fokua ez galtzea eta oso argiak izatea. Helburua ez da gehiago biltzea. Helburua da mugiaraztea utzik dauden etxebizitzak alokairurako. Eta horretarako eskuragarri dauden tresna guztiak erabili behar dira. Ulertuz ez dagoela panazea den neurriri, baina argi utzi dugu aukera guztien artean nahiago dugula aplikatzea kanona. Eta erantzun nahiko nioke alderdi popularreko bozeramaileari. Nik zerrenda bat emango nizun babeseko etxebizitzen inguruan. Errealitate bat direlako gaur Getxon 2009ko etxebizitza planean aurre ikusitakoaren ostean EAJak eta PSek onartutakoa, baina hobeto pentsatu dut. Zuk euneko liberazioa daukazu udal honetan eta hortaz denbora eta derrigortasuna beharra daukazu informatzeko hitz egin aurretik, zorroztasunez hitz egiteko eta horregatik hori gomendatzen dizut. Informazioa eman aurretik nahita, gaizki edo ezagutzen ez duzulako. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Larkoetxe Andrea. Bai, bueno, komentario txiki bat, AJko bozeramaileari erantzuteko. Osea, ¿cómo no vamos a ser repetitivas con este tema? Nola ez gara izango errepikakorrak? Gueren nekatuta gaude gaiarekin eta etengabe ekarri behar izatearekin horrelako proposamenak etxebizitzaren eremuan. Ikusten dugulako ez duzuela ezer egiten. Errepikakorrak izan behar dugu ez duzuelako ezer egiten etxebizitzaren eremuan. Hamarkadak daramatzazue proposamenik egin gabe. Etxebizitza libre baino ez duzu eraiki azkenengo hamarkadetan. Beraz, bai, jarraituko dugu gaia ekartzen osoko bilkura honetara, eta jarraituko dugu proposamenak egiten. Zer ikusten dugulako? Azkenengo hamarkadetan. Inmobilismo totala izan duzuelako gobernu desberdinetan. Alderdi berberak egon zarete gobernu desberdinetan. Eta neurri bakarra hartu duzu esan bezala. Etxebizitza librea eraiki baino ez duzu egin. Gazte asko, ehunka gazte joan dira beste udalerri batzuetara ingurukoetara intzuzen ere. Beraz, itxaropen guztia jarri dituzue apo berrian, zeinean eraikiko diren etxebizitza asko, batez ere etxebizitza libreak eraikiko dira, plan berri horretan, apo berri horretan, eta, bai, batez ere,
etxebizitza libreak dira, agian ez da entzun, etxebizitza libreak dira gehienak, eta beraz, besterik gabe jarraituko dugula proposamen hauek egiten eta horrelako gaiak ekartzen osoko bilkurara errepikakorra izan arren, ziur gaudelako neurriak har daitezkela. Egiten ari diren bezala beste udalerri batzuetan eta posten gara, entzuten dugulako esfortzu egiten ari dela, martxan jartze aldera, etxebizitza hutsa mugiarazteko, eskerrik asko. Zorria Lekerika jauna. Gracias, señora alcaldesa. Bai, eskerrik asko alkate anderea. Ez nuen asmorik hitz egiteko berriro ere, baina batzuetan inguruabarrek behartzen haute hitz egitera. Kontraesana ikusten dut Elkarrekin Podemosen hitzaldian, nik ez diot meriturik kendu 700 euroko kopuruari, baina esaten dut pertsona horiek etxebizitza ezberdinak dituztela eta ez dituztela alokairuan jartzen. Pertsona hori dituzte pisuak eta diru asko badute, berdin izango die errekargu hori ordaintzea. Ez delako esfortzu handia izango, beraz, litekeena da pisu hori utzi jarraitzea edo alokairura ez jartzea, alokairuan ez merkaturatzea. Nik liberazioa daukat eta horrek ez du esan nahi garrantzitsua denik inoren. Eztabaida ez da hori, nik besterik gabe esan dezaket, 2009ko etxebizitza planean etxebizitza batzuk zeudela planifikatuta San Nikolaserako eta ziren egin. Konporterako zeudenak ziren egin, Iturribarren gutxiago eraiki dira eta Ormasan gauza bera gutxiago eraiki dira. Zuk plan bat proposatzen baduzu eta ez baduzu dana egiten, zergatik da, ez duzulako ondo egin. Eta etxebizitza gabezia dago, etxebizitza soziala falta da, etxebizitza librea falta da ere bai, eta badaude batzuk Madrilera joaten direnak lan aukerengatik, ez ditugu kontuan hartzen, baina kontuan hartu beharko gerituzke, beste batzuk ere badoaz mugakide diren udalerrietara, etxebizitza gehiago dagoelako, beraz zeo zer esan beharko dute udal gobernuek horren arira, ezta? Eskerrik asko, González jauna. Yo iba a comentar otra cosa. Nik beste gauza bat esango nuen, baina ikusita eztabaida, bi gauza aipatuko ditut. Oraintxe bertan, Getxoko udalak ez du lurzoru publiko gehiagorik etxebizitza publikoa egiteko. Partzela bakarra dauka 70 etxebizitza inguru egiteko. Disponible zeuden lursail guztietan eraiki eginda eta bigarrenik. Majoritario hitzak orain minoritario esan nahi badu, bai, agian arrazoia duzu. 1500 etxebizitza libre daude planean eta babes publikoko 3000. 1500 3000 baino gehiago da eta bestela matematika eskolak galdu nituela ematen du. Mila esker. Bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak Partido Popularra. Abstentzioak PSE, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzaleak. Eta honez beste galde eskaeren arlora atarera pasatzen gara. Eta galde eskaerarik badagoen. Eta publikoan ez daukagu inor, beraz amaitutzat ematen dugu iraileko udalbatzarra. Eskerrik asko guztiei.